Bueno, hasingo geu, ez, gaurko jardunaldia, orduan hasteko egun on denoi, ongi etorri, eta eskerrik asko bai presentzialki eta bai etxeetan online zaudeten guztioi. Esan bezala aurten 5. jardunaldia dugu, lehenengo 3 modu guztiz presentzialean burutu genitun, eta azken biak aurreko urtekoa eta aurtengo hau COVID-19ak eraginda aldatu, egin dugu. Online burutu genuen aurreko urtean jardunaldia osorik, eta aurten modu presentzialean aforo mugatuarekin eta online, bi parteetan, ez? Eta, bueno, izan ere, COVID-19ak, gauza asko aldatu ditu, edo beste zenbaitzu indartu edo ahuldure bai, zenbait gauza ere agian bistaratu ditu gehiago edo gehiago tapatu ditu, sentimenduak eta bizipenak ere, dantzan ibili ditugu eta ibiltzen ditugu gaur egun ere. Eta, bueno, sentitzen dugu, guzti honek ere, sentiarazi digula, berriro ere, ze garrantzi daukan elkar zaintzeak, elkar babeseak eta elkar entzute horrek, ez? Eta, bueno, hori guztia ikusita, aurtengo jardunaldiaren oinarria eta helburua horixe izango da. Elkar entzutea, elkar zaintzea, elkar babestea, eta, bueno, horretarako bizipozako elkarte eta familien bai beharrak, bizipenak, aldarrikapenak, gogoetak, ikaskuntzak, pozak edo tristurak ere guztiak partekatu, amankomunean jarriko ditugu, guztia jaso, eta, bueno, iruditzen zaigulako, modu honetan ere, elkar eta elkarrengatikan ikasteko asko izango degula, eta aurrera elkarrekin jarraitzeko ere, ikaspenak, amankomunean jarri ahal izango ditugula. Eta, bueno, horretarako, gaurko egitarauari dagokionez, hasiera emango diote Peio Manterola eta Nerea Lasok, biek, Peiok aurreko urtean eta Nereak aurten, beraien master bukaerako lana, master bukaerako lana egiteko begirada jarri dute bizipozan. Beraz, bai Peio eta bai Nereari, eskarrik asko handi bat, indartzen gaitulako, aberasten gaitulako guzti honek. Eta zalantzi gabe, elkarteei ere eskerrik asko handi bat, azkenean Nerea eta Peiorekin ere lan guzti hau egin ahal izateko, betiko moduan zuen onena eman dezutelako askok eta askok, eta guzti horrek egiten du gaurko hau ere elkarlanaren ondorio izatea. Eta bestetikan ere, babesleoi ere eskerrik asko guzti hau egin ahal izateko, babesa jaso izanagatikan, bai Ikasiri, Danobat Group, Irizar, Gipuzkoako Aldundia eta Kutxa Fundazioari ere. Orduan, esan bezala, Peio eta Nereak emango diote hasiera gaurko jardunaldiari, gero 15 minutuko deskansutxo bat egingo dugu, eta bueltakoan mailinguru bat eta denon parte hartzea zabalduko dugu, eta bukaera emango diogu Jose Mari Agirretxerekin konklusioak ateratzen. Eta, bueno, ja hasiera emateko bakarrikan azalpen txiki batzuk. Online zaudetenak, etxean zaudetenak, esan dugu, gaurko oinarri nagusia elkarrentzutea dala. Beraz, etxetikan ere parte hartu nahi izan ezkero, txata, hor badaukazute txat bat, eta bertan idatzi dezakezute. Hemen ondoan arkaitz dago, eta puntuko laguna, beraia teklatuan ditu eskuak, beraz, bera jasoko ditu zuek idatzitakoak, eta ekarriko dizkigu ona, bai. Eta txatare, online zaudeten ontzat ere, txataz gain, partekatu nahi badazute edozein gauza, edozein bizipen, hausnarketa den alakoa, idatziz baino, ahoz egin nahi badezute, txatean ere jarri dezakezute hori egin nahi dezutela, eta arkaitzek esango dizue horretarako zein dian bideak. Eta bestetikan hemen gaudenok ere karpetak badituzue eskutan, bertan gaurko egitaraua, folioa, materiala, eta aurkituko dezute ere dokumentu bat. Dokumentu hori da gaurko jardunaldi honi, hau egiteko, Peio eta Nereak egin duten lanaren jasoketa bat. Eta etxean zaudetenok ere, gaurko jardunaldia bukatzean, denoi e-mail bat bialduko dizuegu, bai etxean zaudetenoi, bai hemen zaudetenoi ere, eta bertan dokumentu hori bialduko dugu, eta baita ere balorazio inkesta bat, guztion artean ere gaurkoa baloratzeko, eta aurrera egiteko bideak ere amankomunean jartzeko. Beraz, gozatu denok, eta Peio, zurea da hitza.
Bueno, lehendik eta behin eskerrik asko Leire aurkezpenagatik. Eta nola ez, eskerrik asko ona gerturatu zareten guztioi, eta baita ere azterketatxo hauek edo lan hauek aurrera eramaten lagundu diguzuen hori. Bueno, bainereak bainik bizipozan zentratu dugu lana. Nik aurkeztuko dizuedan lana bizipozan oinarritzen da orokorrean, eta nereak gero esango dizuenez Aspanogi eta Aspanobas elkartetan. Hortik abiatuta egin duguna zer da? Elkarte guztiekin batera saiatu gara osatzen hau, elkarte zein familiekin osatu dugu, eta horretarako galdetegi batzuk bidali genizkien familiei, beste batzuk elkartei, eta 84 familiak eta 28 elkartek erantzun dute. Eta gero, bai gure lanaren basea edo oinarria elkarrizketetan dago, hau da bizipenetan eta bizipen horietatik atera ditugun gogoeta batzuetan, eta hausnarketa horiek egiten lagundu digutenak edo elkarrizketatuak izan direnak dira 32ko familia gurasoak, gurasoetako bat, gure seineakekoak, Afesta elkartekoak ere bai, Pausoka elkarteko familia bat ere elkarrizketatua izan da, Bihotzez, Arnasa, Ulertuz elkartekoa, eta gero hezkuntza ikuspegi bat edo ematearren Seaskako integrazio batzordeko arduradunetako bat ere elkarrizketatu dugu. Hau oinarri hartuta edo hau abiapuntu hartuta, elkarrizketetan zein inkestetan ikusi duguna da, lehen sentsazioa nolabait izan zela beldurra ez, koronavirusa llegatu zenean edo koronavirusa zentzuten hasi ginenean, beldurra izan zela eragiletako bat. Beldurrak eragin positibo zein negatiboak izan ditzake. Positiboetan ikusi duguna da, beldurrak bai nolabait bai elkartei, bai familiei ekiteko edo autonomoki ekiteko indar bat eskaini diela, eta hortik abiatuta ekin dutela ez. Adibide bat jartzearren edo beldurraren kontu hau esateko, gure seineakeko kideak esaten zigun, elkarrizketatuak esaten zigun, beraiek sentitu zutena zelak ikara pixka bat, eta hortik abiatuta hartu zutela erabakia beren semea edo beren eguneko zentroa edo hezkuntza zentro horretara ez bidaltzea itxi aurretik, hauek itxi zirena, baino lehen. Gero ebai Arnasako kideak esan zigun, gainera Arnasako ama bat da eta gainera ospitalean lan egiten du justuki, eta egoera ikusita ikara nabaritu zuela. Eta Bihotzezekoak jada esaten digu, berak familiaz gain aurrak ere, aurrak uste dut nera bezaroan edo 15 bat urte dituela okerrez banago, jada berak ikara nabaritu zuela, bihotz kardiopatia duen aurra da, eta berak jada esan ziola, eta aman nirekin zer gertatuko da orain. Eta egoera horrek, esan nahi duguna da, baldintzatu duela, ez? Baldintzatu du hartu diren erabakietan, beldurrak baldintzatu du eduki ditugun eskubideen aldaketetan, eta hartu diren neurrietan. Hortik jarraituz, beldur diferenteak sortu dira, denak ez dira aurrarekikoak badaude, askotan osasun arloan lan egiten duten elkarteetako kideetan, bai daudela aurraren osasunean egon daitezkeen aldaketen beldurra. Eta baita ere, aurrak, konfinamentu egoeran, sozializazioan edo aurraren eta gaztearen egoera psikoemozionalean edukizezaken eragina ere azpimarratzen da. Horrez gain, asko eta hori nik uste gehienok edo denok nabaritu dugula, bai familiako edo gertukoen osasunean jarri dugula ikuspuntua eta horrek ere eragin digula, ez? Eta
bestalde, baliabide ekonomikoetan, ez? Baliabide ekonomikoak garai ez baitxu hauetan, edo ez jakinetan, ez kenekien gure etorkizuna nolakoa izango zen, eta baliabide ekonomikoak, bai elkarteek, bai familiek, dakiten bezala oso garrantzitsua dira erantzun integral bat emateko aurraren beharrei, noski. Eta, bueno, eta hor eskubideen arloan sartzeko edo pixka bat bidea egiteko, esan behar da, beldur honek edo pixka bat utzi gaituela nolabait bai administrazioek esaten zutenaren esku, edo pixka bat guek ere malgutu dugula, zentzu horretan osasuna lehen lerroan jarri denean, gure pentsamenduan ere osasuna lehen lerroan jarri da, baina beste eskubide batzuk alboratu behar izan ditugu, eta kasu, izan zuzeneko zerbitzu batzuk, adibidez fisioak, terapiak eta bar, hori ageri da, edo kasu batzuetan gu izan gara gure eskubide horiei eman dioguna ezin dugu osasun egoera hau horrela dago, itxaron egingo du, eta hori etortzen zait burura orain gure seinakeko elkarrizketatuak kontatzen ziguna. Zela zuzeneko mediko kontsulta zuten arren, beraiek aukeratu zuten ez joatea momentu batean, zergatik egoera etzelako joateko modukoa. Eta bueno, hortik abiatuta beste eraginetako bat harremanetan, ez? Harremanetan asko ikusi dugu, bai elkartetako familiek, bai edonorek, ez? Azken finean, bizipozaren funtsetako bat edo ardatzetako bat badakigu inklusioa dela, mundua guztiontzat eta horretarako harremanak asko azpimarratzen ditugu. Bizipozak berak elkarteen arteko harremanak ere asko azpimarratu izan ditu, eta elkarteek nola ez, beraien arteko elkar jartzeak egiteko eta elkarrekitzak izateko harremanak behar dituzte, ez? Hori pixka bat behartuta ikusi gara, ez? Ez harreman horiek ez egitzea, eta adibidez bihotzez elkarteko elkarrizketatuek esaten ziguten harremanak erabat galdu ez, baina erabat murriztu zirela bai konfinamentu garaian, eta orain ere jarraitzen dutela, ez dutela beraien errutinak asko aldatu direlako. Arnasako kideek berdin, inkluso bihotzezeko kideen harremanak ere ematen diren gunea aurrena eskola da, baina arnasakoek adibidez beraie duten arnasketan izan dizazketen arazoak direla eta kasu batzuetan eskolara ere ez dira joan, eta noski zer esanik ez, parkera ez joatearena, ez? Hortik abiatuta edo horri jarraituta gainera, gehituko nuke hori igual hasieran esan behar nuen, baina egia da inkestetan ageri dena, edo familiek esaten dutena dela gehien arduratzen zien alorra eremu soziala zela, ez? Eremu soziala zen 52 inguru edo ziren gehien arduratzen zirenak, inkluso osasun arloaren aurretik, beren aurretan edo gaztetan COVID-ak izan zitzakeen ondorioi erreparatzen badiogu. Eta gero gainera esaten ziguten, apirila inguruan egindako inkesta dira, esaten ziguten negatiboak izan zirela, ez? Inkesta erantzun zuten 3 laurdena baino gehiago, esan zuten eraginak negatiboak izan zirela alor sozialean. Esan dugu ikastetxea dela askorentzat harremana mantentzeko tokia, beste batzuk erabiltzen duten alternatiba dira seguru mantentzen diren tokiak edo eskolaz kanpoko ekintzak, elkarteek adibidez antolatu ditzazketenak, baina neurri zorrotzak jartzen direnak, edo
askok sare sozialetan mugatu dute edo harremanak kasik utxera murriztu dira. Eta bueno, gero beste puntu garrantzitsua da interakzioa, eta interakzioaren eremuan bai pausokako kideak eta bai ulertuzeko elkarrizketatuak esaten ziguten musukoa dela traba bat, harreman horiek emateko. Eta pixka bat paragogikoa sortatzen da, ze musukoa beharrezkoa da, baina musukoak ez du harreman horiek nolabait kaltetzen ditu. Eta adibidez pausokakoak esaten zigun bere semearen harremanak egiteko era, halakoa zela, berak behar du beste aurpegia ikustea eta besteek behar dute bere aurpegia ikustea. Musukoa jarri ezkero, ze gertatzen dena zer da, bere esanetan zer gertatzen zen, aislatu edo isolatu egiten zela eta beregan egoten zela eta harremanak behar ditu. Gero, festako kideak eta hau garrantzitsua da, harremana lantzen dituzte eta esan zigunez, bere konfinamenduan zehar, harreman gutxien zegoen momentuan beraien semea, gustura egon zen, baina harremana lantzen dituzten denean, hori atzera pauso bat izan zen, orain egoera horretara ohitu delako beren semea, eta orain berriz aurretik egindako lanketak, harremanetan aurretik egindako lanketak egin behar dira. Eta bueno, hezkuntza aipatu dugu, ez? Sozializatzeko gunea importante bat dela, harremanak egiteko ere bai, jakina, baina askok esaten dute, soziologo askok esaten dute, digitalizazioaren gorakada honekin harremanak egiteko moduak ere aldatu egingo direla. Eta hala izan daiteke, eta gainera agian elkarteek pixu gehiago hartu beharko dute harremanen zentzu honetan. Ze, bueno, hezkuntza sistemak, azkenean garaiotan, nolabaiteko erronka jarri zaio, ez? Ikusi da pixka bat bizipozako esaten dugu, ez? Gai berezia lantzen dituzten elkartea dela. Baina zenbateraino den, ez dakit zenbateraino den berezitasunak izatea, eta zenbateraino dituen behar bereziak hezkuntzak, ze koronavirusaren egoera honekin berezitasun gehiago sortu dira. Agian zaitasunak benetan dituztenak ez garagu, baizik eta hezkuntza sistema, ez? Eta nolabait egia da akademikotasunean oinarritu dela, esaten digute elkarte askok erantzun orokorra eman dela, eta ez dela behar bezalako erantzuna eman, ez? Adibidez, 3-12 kideak esaten zigun, berak betidanik nahi izan duela bere alaba, nahiz eta bere mugak euki eta bere eskolaren akademikotasunaz jarraitzeko bere zailtasunak izan, beti matrikulatu nahi izan duela bere herriko ikastolan. Eta hori bere erantzuna ez jaso ez duenez, bere erantzuna izan daiteke ez agian matematikak izkastea, baina bai fisio saioa jasotzea, beste toki batera eraman behar izan duela, COVID-19 aurretik, hainbat borroka egin ostean. Era berean asko gertatzen da, ulertutzeko esan izan digu, digitalizazioak dituen mugak ez, bere alde positiboak esaten ditu, isiltasuna, dena idatzien material gehiago dago, eta gorrak edo entzumen urritasunak dutenek, erreztasun gehiago dituzte, baina noski. Kontua da, erreztasun horiek eukitzea, eta beste gauza da, entzumenak edo entzumenezko frogak egitea, gainera, baliabide batzuk eskolan geratu direnean, adibidez mikrofonotik edo irakaslearen ahotsetik implanteraz segituan joaten den ahotsa segituan joateko den tramankulua geratzen bada, baliabide importante bat gelditzen da kanpoan, ez? Eta gero asko hitz egin da, gauza batzuk atzan duzten ari naiz, baina asko hitz egin da arrakala digitalaz. Eta hemen ikusi duguna da arrakala digitala ez dela bakarrik tresna digitalak dituzten pertsonetan gertatzen, baizik eta erabiltzeko zailtasuna dituzten pertsonetan ere gertatzen da hori. Beraz, nolabaiteko erantzun
erantzuna beharrezkoa izan da horretan. Eta gero, azpimarratu nahi dudan beste gauza bat, edo azpimarratzeko den beste gauza bat da, eskola abstentismoarena. Oraindik, eskola abstentismoa dago, lehen esan dut, ez? Bihotzez elkarteko kide batzuetan, Arnasako elkarteko kide batzuetan, gainera, bihotzez elkartekoek eta Arnasakoek lortu dute etxean izatea eskolak, baina nolabait azken finean, beraien errekorrido edo ibilbide akademikoan pixka bat atzera geratzen ari direla esaten da. Esaten dute edo azpimarratzen dute, ez? Ordu gutxiago dira eta ez da berdina hori jarraitzea hor. Eta hori ez, pixka bat hausnartu dugu horren inguruan eta, bueno, eskola absentismoari ez dio zai eskolatik asko erantzun, eta hori pena bada, baina esango digute askotan egoera berriak direla, baina gero nereak ondo esplikatuko digun eran uste dugu eta bizipozanko kasu askotan, bideiak egin behar dituztenetan eta bar, eskola absentismoa beti existitu da eta beti egon du da aukera baliabideak sortzeko, minbizia duten aurren kasuetan eta bar. Eta gero, bueno, administrazioaren eta gizartearen jokaerak aipatu nahiko dituzke, baina laburra izango naiz, noski, ze denbora ustez gutxi geratzen zaitela. Eta, bueno, beti ongizatearen esparrua eta eskubideen esparrua beti geratu da bai gizartearen eta bai administrazioaren eskutan. Gizartearen eskutan ez dugu uste hainbeste geratu denik, baina berez gure eskubideetako bat eskubideak errespetatzea da. Kontua da, askatasunak hainbeste pixu hartu duen garaiotan, batzuetan eskubide sozial, ekonomiko eta besteen eskubide sozial, ekonomiko eta kulturalak azu egiten zaizkigula, eta hori ikusi dugu bizipoza elkartean, ez? Askotan gertatu da, adibidez, berezitasun batzuk zituzten pertsonei ateratzen edo irteten dutzi zienean oihu egitea balkoitik, ere bai dezentetan ikusi dugu albokoa ez errespetatzea edo batzuetan adibidez musukoaren kontrako kanpainak egin direla adierazten zigun uste dut bihotzezeko kideak edo bai eskola bat barnean, baina karo esaten zuen, noski, baina igual gelako norbaitek minbizia edo gaixotasunen badauka eta igual interesantzaio ahalik eta neurri gehien hartzea. Eta bueno, hori azpimarratuko nuke, eta gero administraziotik, administrazioak ere erronka handiak izan ditu, batzuek esaten digute, eta egia da ez dela erresa izan, baina zerbitzu batzuk eta kolokan gelditu dira, eta hor 72ko kasua azpimarratuko nuke, ez ditu zerbitzuak izan, joan da edabidetara, ez daizkiez beraien zerbitzu guztiak eman, baina, eta horren ondorioz, zentro jakin batean, ingresatu behar izan dute beraien aurra, eta horrela eskubideen jabe direnak edo ongizatearen jabe direnek ez dire bere ongizateari erantzun integral bat eman. Eta gero, askotan daude hor musuko transparenteak edo musuko gardenak ez dira zehar argiak esaten da, ez? Ez dira homologatu, bai gorra diren personei bai entzumen urritasuna dutenei asko eragin die horrek, zerbitzu hainbat esan dugu 72koaren kasuan, eta txertoek txertoa ez izatea bihotzezeko, Arnasako, edo beste hainbat kolektiboetako kideek eta beraien zaintzaileek asko mugatu du lehen esan dugun sozializazioa. Eta azkenik, elkarteen eta familien arlorrean esan behar dut, kriston lana iten dezuela, zuek atera dituzuela aurrera azken finean. Ez familiak, ez aurra bakarrik, ez elkarteak bakarrik, baizik eta baita gizartea ere, ze gizartearen utxune gehienak tapatu dituzue, eskubide asko bermatu dituzue eta bermatzeko gai izan zarete.
Eta asko ikasi duzuela ere ikasi da, ez? Adibidez, familia batzuk jarri dira ikasten fisioterapia saioak, aurrek ere terapia personalki egin dute, eta bar. Eta elkarteek auto asmatzeko eta auto errealizatzeko gaitasuna izan dute, eta etorkizunean baliagarri zaizkien hainbat erraminta eraiki dituzte. Eta bueno, hau guztia esan da, hainbat gaia aipatu ditugu, hainbat arazo berri sortu direna, azkenen ez dira, eskubideak dira, baina eskubide hauek hein handi batean urratuta zeuden, baina nolabait agerian utzi ditu egoera honek ez. Eta, bueno, bazeuden lehen batzuk, kolektibo batzuk jada aipatutako neurri asko hartzen zituztenak, horien artean Aspanogui eta Aspanobas, eta horien inguruan Nereak asko hobeto hitz egingo digu. Bueno, kaixo denoi, eta eskerrik asko Peio hitza emateagatik. Hitzaldi honekin edo hasi aurretik nahiko nuke pixkat testu inguruan kokatu bai, gure ikerketa nondik abiatu zen. Eta, nabarmena da ez, agerian geldituak COVID-19 ekarri duen pandemia honek, bai egunerokotasunean zenolako inpaktua izan duen ez. Eta, ni pixkat ikerketa testu inguruan jartzen da, bueltaka sinitzen, buruai bueltaka, eta bai zalantza etorri zitzaitela ez, eta ze gertatzen da pandemia etorri aurretik, egoera zaurgarri batengatik ere, bizitza edo egunerokotasuna egun batetik beste aldatu zaien familia hoiei ez, orain ikusi da nabarmen ez, egun gutxitan nola aldatu daiteken bizitza, eta orduan gerturatu nahi izan nun, pandemia aurretik ere, egun batetik bestea, olako egoera zaurgarri bat bapaten etorrita ez, bizitza aldatu zaien familia horietara nahi nun gerturatu izan, eta testuingurua zehatzago konkretatzeko asmoz edo, minbizia daukaten edo izan duten aurren eta hien familien gana gerturatzea erabaki izan, eta bai, lanaren ikerketa nagusia, helburu nagusia zen, ezagutzea bai, COVID-19 eragindako pandemiak, minbizia daukaten edo izan duten aurren eta hien familiengan zenolako inpaktua izan duen. Horretarako, azterketa hori egiteko ardatz nagusia erresilientzia izan da, bai, erresilientzia ulertuta pertsonok daukagun gaitasun bat ez beharrei aurre egiteko, eta bertan nahi genuen fokoa jarri ez, eta atera hortikan daun mamia, hortikan nabarmena zalako bainbat ikaskuntza aterako ziala hezkuntza komunitatearentzat edo beste pertsona guztientzat, ezta. Orduan, hori esan da, genuen hipotesi bat, ez, eta pentsatzen genuen, familia hauek aur minbizia egoera hau pasata, ez, ziur erresilientzia estrategia batzuk garatu dituztela eta barneratu dituztela. Baliagarriak izan zaizkie pandemia egoeran aurre egiteko, bai edo ez. Gure ikerketa hortan enfokatu nahi izan da, eta gure hipotesia zen baietz. Ia behin barneratutako baliabide horiek, baliagarriak izan zaizkiela pandemia eri aurre egiteko, ezta. Eta, hau ikertzeko, Aspanobas eta Aspanogiren gana hurbildu ginen, eta bertako familiek parte hartu dute gure ikerketan, esan beharra dago, pixkat kokatze aldean, denak diala pandemia baino hilabete edo urte batzuk lehenago minbizia diagnostikatu zaien familiak. Ze hor ere, hipotesi bat izan daiteke erabat ezberdina dela ez, pandemia hasi eta orduan diagnostiko jaso dunak, edo aurrez dia hilabete batzuk erresilientzia prozesu hortan edo hori bizi dutenak ez. Orduan, kokatzeko denak dia pandemia baino hilabetek lehenengo diagnostiko hori jaso duten familiak. Gero, ateradian emaitza hauek, ateradan informazio bi multzo nagusitan banatu da. Lehenengoan ezagutu dugu aurren minbizien prozesuan zenolako inpaktu eta zenolako eragin izan duan familian, eta, aipatu duten bezala, zenolako estrategia garatu eta bereganatu dituzten, eta bigarren zati baten, eta pixkat igual gaur gehiago foko hor jarriko dut,
COVID-19 honek, pandemiak ekarri duen egoerak zenolako inpaktu aukidun familietan, eta ea baliabide eta estrategia horien transferentziarik egondan edo ez. Bale, orduan, naiz eta bigarrengo hortan nahi deten jarri fokoa, igual ezinbestekoa da lehenengo multzortatik ere, zenbait zertzela da edo aipatzea ez. Eta aste bagea pixkat, aurren minbiziaren diagnostikoak familian daukan eragina, hor atera informazio pila bat atera da, irakurri genezake begirada eta ikuspuntu ezberdinetatik, baina nabarmen atera dan ondorio bada, eta hau hemen zaudeten askok badakizu ez ziur bizi dezuelako ere, familiako egunerokotasunean, sistema familiarrean eta ohituretan erabateko aldaketa etortzen dela ez, eolako diagnostiko bat jaso ondoren. Horren lehenengo ondorioa hori da, eta hori ulertu behar da ez, egun batean olako diagnostiko batek jasotzeak, aldatzen dula familiaren funtzionamendua. Hor ikusi dela, ezberdina dela, azken diagnostiko hori jasotzeko prozesu luze bat pasa behar izan duten familiak, ze badaude, hilabete luzek, azken diagnostikora arte hilabete luzeak igaro dituztenak probak iten, edo egun gutxitan batean etorri dan diagnostiko bat izan bada, hor nabarmen eman da. Eta ja, baliabidetan zentratze bagea, hor baliabide kognitiboei dagokienez, nabarmen ikusi da nola familia hauek informazioa eskuratzeko martxan jartzen dituzten mekanismoak, mekanismo kognitibo horiek deitze zaienak. Beraien behar bada, informatu nahi dute, ezagutu nahi dute egoera berri hau, eta nola, kognitiboki, hainbat estrategia hasten dien garatzen, hemendikan informazioa bilatzen, jendea ezagutzen, eta hor gero ere sartzen da, nola erakundek egiten duten lana, ezta. Baliabide emozionalei dagokienez, azkenen oreka emozional bat, olako egoera bati aurreiteko ezinbestekoa da, ez? Eta baliabide emozionaletan nabarmen ikusten dela nola familia bakoitzak bere heldulekuak topatzen saiatzen den eta topatzen ditun. Ez da, hori nahi nuke azpimarratu ez topatzen ditu. Batek topatuko du gehiago harremanetan, bikotean, familian, lagunetan, gehiago soziala dan hortan, eta beste askok, eta honek igual zaletasunarekin ere lotura izan dezake, izan kirola, izan musika, ez? Bakoitzak aurretikan ere bazituen zaletasun horiek, nola indar gehiago hartzen duten eta hortan ere indartzen dian, ez? Eta hori nabarmena da hori egiteko gaitasuna izaten dutela, ez? Eta azkenik harremanezko baliabide dagokienez, hemen ikusi dela familia hauentzako, erresilientzia prozesu honetan, kolektiboak daukan indarra. Eta hau bada ez, sare honen beharra, egoera berdinean daudenak ezagutzeko, konpartitzeko beharra, hori familia askok azaldu dute, ezta. Eta behin hau esan da, labur esan den, saiatu naiz laburpen txiki bat iten, baina idetela igual kokatu COVID-19 pandemiak ez ekarri duen hontan. Eta lehenengo ideia nagusia da, eta uste, hau nahiko nuke azpimarratu, pandemiak egun batetikan bestea ekarri ditun egunerokotasuneko aldaketa, ohitura aldaketa asko, minbizia daukaten edo izan duten familientzat ez dira berriak. Eta hori azpimarratu behar da. Gauza asko, aldaketa asko, beste edonorentzat berriak izan dianak, familia hauentzako ez dira berriak orduan. Ideia horretatik abiatzen da pandemia hau, ezta. Gero ikusi diala, azkenen etxean egon dianak ja tratamendua bukatuta, behin-behineko alta eman da, emandan inpaktua esan genezake izan daitekela beste edozein aur edo familiengan emandan inpaktua, ez? Eta ezagutzen dugu itxialdiak aurrengan eta aukidun eragina. Nabarmenagoa izan dela aldaketa, ospitalean, ingresoagatik edo eguneko zentroetara bisitak egin behar izan dituzten aurre eta familiengan inpaktua zuzenagoa izan da. Azkenen ospitaleko egunerokotasunen aldaketa asko eman dialako. Gero nekaneko beto azalduko digu, baina bisita gutxitu dira, jolastokiak itxi, gurasoak harremantzeko gelatxoak ere itxi behar izan dira, baina ez naiz aurratuko gero nekanek hori hobeto azalduko dulako. Eta testu ingurua ulertuta eta jasota beraien aurren minbizia prozesuan jaso dituzten baliabideak ez, galdera horri erantzuten saiatu geha ez, egon da baliabide horien transferentzia? Gure ondorioa atera dana izan da baietz, badagoela.
bai familia hauek pandemia honi aurre egiteko eta batez ere itxialdian zentratu nahi nuke, ze pandemia etorri zanen segituan itxialdian sartu ginen ez, bai itxialdi horri aurre egiteko, bai, izan dituzte beste baliabide batzuk, ziurrenik egoera zaurgarri bat bizi ez dutenak baino gehiago. No, ziurrenik ez hori ikusi dugu. Asko izan dira baliabide kognitiboak, hau da, familian antolatzeko, ardura berriak eta rolak banatzeko, etxeko errutinak, ez? Oso ohituta zeuden etxean errutinak egitea, seme-alaba guztiengan iristeko, bat ospitalera, bestea lanera, ez? Oso ohituta daude mekanismo kognitiboiek eukitzea familian. Itxialdian horrek lagundu du. Baliabide emozionalei dagokienez, hor bai ondala ezberdintasun bat. Pandemia iritsi aurretik, hilabete batzuk lehenago, ja behin-behineko alta jaso duten familiak, bai itxialdia esan dezakegu oreka emozional, banaiko orekatu batean bizi dutela. Aldiz, behin-behineko alta eta bizitza normalera esan dezagun buelta egin eta segituan pandemia etorri den familietan, hor bai kostatu dela gehiago oreka hori mantentzea, ez? Azken fine, egon dia famili batzuk ezagutu ditugunak, 2008ko otsailean, ez? Aurra eskolara buelta, gurasoak lanera buelta, eta martxoan denak etxera berriro, ez? Eta kasu horietan, familia horietan, berriro oreka emozional hori lortzea gehiago kostatu da. Ez da hor bat zeuden hor batzuk. Berriro musukoa, berriro etxean, ez? Berriro eskolara buelta, eta nola berriro itzuli barri izan duten aurrez beraientzako normaltasuna zen hortara, ezta? Eta, pixkat ja isten jun behar dut, ja hasi naiz luzatzen, baino bai esan nahi nuke azkenen ondorio garbia dela, geneukan hipotesi hori baieztatu da, minbizia izan duten edo duten aurren familiek izan dituzte, garatu eta barneratu dituzten estrategiak baliagarriak izan zaizkie pandemian, eta bai nahiko nukela esan, azkenen ikerketa hau, minbiziaren testu inguruan ikertu da, baino beste edozein egoeratara zabaldu daiteke, eta hipotesia berdina da, eta ziurrenik lortuko genuken ondoria ere berdina izango litzateke ikerketa prozesu hortan. Eta bai nahi nuke pixkat, eta huia bizipoza sarean parte zeaten elkarte guztiei behi da, ez? Azkenen, nahiko nuke hau ere indar mezu bat izatea, eskertza mezu bat ere, noski, ze azkenen erakunde hauetako parte zeaten familiak, bazeate eredu erresiliente, eta zeate eredu erresiliente komunitate osoarentzat, lehen peiok ere esatezunez, gizarteari ezinbestekoa dan hori eskaintza jozue indar hori, orduan eredu erresilienteak zeate, eta hau da eskertzan mezu bat, eta ere kontziente izan gaitezen erresilientzia prozesu individuala dan bezala kolektiboa ere badala, eta ezinbestekoa dela, adibidez, egoera honek den hankaz gora jarri duen hortan, gizarte edo jendarte bezala aurre egiteko, eredu horiek konpartitzea ezinbestekoa dela, ez? Eta, nahiko nuke izatea mezu bat ere, hausnarketarako, bakoitzak bere hausnarketarako erabilgarri izan zaiola, baina hoixe eta beste gabe, orain ja pentsatzera eta hausnartzera zuen gau izan. Eskerrik asko. Eskarrik asko, Nerea, Peio, hasieran esan bezala, ez? Lujo bada eta eskerrik asko handi bat eman behar diogu denak aberasten gaituzuelako eta bereek esan duten bezala elkarte guztioi ere. Eta hasieran esan bezala, tartetxo, atxeden alditxo bat hartuko dugu, 15 minutukoa, hau da, 12 bost gutxitan bueltatuko gea, eta gero ja maienguruari emango diogu paso, denon galdera edo bizipenak edo jasotzeari, eta itxierari ere bai. Beraz, hori, 15 minutu, 12 bost gutxietan, bueltan gaude denok. Eskerrik asko. Eta hemen gaudenok, presentzialki gaudenok, hemen onduan dagoen taberna honetan, hor daude kafea edo pintxoak, eta hemen onduan bertan, hortxe nahi badeu, ordula ordentxoa.
Eguardion, bueltan gaude berriro, eta lehen esan bezala, bigarren zati hontan, lehenengo mai inguru bat burutuko dugu, bertan, gurekin izango ditugu, Aspanogi elkartetikan Nekane Lekuona, Pausoka elkartetikan Amaia Irazusta, gure Señeak elkartetikan Luis Malandaluze online sartuko da, Bihotzez elkartetikan ere Josune Tokero online sartuko da, eta Peio Manterola ere bizipozatikan hementxe izango dugu. Eta, bueno, mai inguru hontan, pixka bat entzuten ari geana, esan deguna hasieratikan ere, bizipenak, garatu ahal izan dituzuten estrategiak, besteentzako ere baliagarri izan daitezken, ikaskuntzak, edo etorkizunari begira ere, zein erronka, zein ikaspen, zein errebeindikazio, guzti horiek entzungo ditugu zuen ahotatikan, bakoitzak 10 minutuko tarte hartuta, eta lehen esan bezala, baten batek ere hitzartu nahiko balu hemen presentzialki eskua altxa, edo online etxean baldin bazaudete, chat bidez ere egin dezakezue. Así que hasteko, Nekane, zurea da hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko Leire, eta eskerritzak lehenengo Peio Manterola eta Nerea Laso sekulako lan egin duzute. Azkenean Nereak esandako guztiarekin ados nago, argazki bikainatea dio aur minbiziari, eta bestelako gaixotasunei ere bai, ez? Estensibla edo zabaldu daiteke, ez? Azkenean horren eskerritzak, ez? Pirata eta familien izenean. Bueno, ni hasi behar naiz, pixka txarreatxo bat egiten, ze suposatu duen COVID-ak aurren, familien eta elkartean, ez? Hasiera batean, mehatxu bat zen COVID-19. Oztopo berri bat, arrotza, aurrekaririk ez zegoen, familiak ohituta zauden, bestelako birusen aurka burrukatzen, bazitu zen prebentzio neurriak, baina COVID-aren aurrean, hasierako informazioa oso nahasia zen. Bildurra, kezka, noraezea, informazio gutxi. Familiko kideren batek ekartzen bazuen COVID-a etxera, zer gertuko zitzaion gaixori dagoen minbizidunari? Hau da, tratamenduan dagoen gaixo horri. Edo ospitaleko egonalietan, COVID-a hartzeko aukera, ez? Edo demagun, Bartzelona, Madridera joan behar izan dutenen kasuan, eta COVID-a han hartzen bari madugu, ez? Pentsatu, ez? Zaintzailerentzako ze ardura, kezka, eta horrekin hasi dira, ez? Baina bestetikan, Nereak esan du, ez? Erresilientzako gaitasuna dutela, ez? Oztopo hori aurre egiten badakitela. Orduan, prebentzio neurriak bazituzten barneratuta. Bestetik, pandemian zehar diagnostikatu berriei, neurri horiek barneratu behar izan dituzte, ez? Baina pixkanaka joan dira egokitzen. Prebentzio neurri horiek eskua garbitu, beti onkologi komunitatean beharrezko izaten da eskua garbitzea, harremana gutxitu, distantzia mantendu, maskaria jartzea kasu batzuetan, isolamendutako geletan egon behar dute, askotan, horren aurrean bazituzten. Baina COVID-ak egin duena da, prebentzio neurri horiek geroz da zorrotzagoak izatea. Familiek hartu behar izan dituzten neurri zorrotzagoak. Lanera joan behar zuen guraso horrek neurriak hartu behar zituen, eta COVID-a ez hartu eta etxera eramatera. Edo anaiarren kasuan, eskola garaietan, prebentzio neurri horiek etxera ez eramateko COVID-a, ez? Horren familiarentzako bai izan dela sekulako estresa kasu horretan, ez? Baina, pixkanaka erresilientzari esker jundira egokitzen eta gainditzen. Ospitalean ere neurriak zorrotzak izan dira. Gure kasuan, Donostiko ospitalean, bakardadea, isolamendua, isiltasuna zan hasiera nabaria, ez? Gure elkarteko psikologoak, berak egin izan ditu bisitak, konfinamendu garaian eta orain ere berak egitetu astean behin, esaten zuen hasieratean sekulako isirunia zegoela ospitalean, bildurra zegoela, ospitaleko langilegoaren aletikan, zegoen, ez? Bildurra aurrorrekin egotea, familiekin egotea, eta arrudun hori, ez? Errudun sentimendu hori, eanik kutsatuko dioten aur edo familia horrei, ez? Eta ze galera izango duen bere egunerokotasunean. Hori dela eta, gelatikan ezin ziren atera aurrak, ezin dira atera, gaur egun ez dara, unitatea barruan egon behar dira, zaintzaile bakarra egon behar da, hau da, gurasun artean daukate aukera txandak egiteko, baina ezin dira etorri ez aitun amonak, ez osabaizebak, ez lagunak, pandemiaren aurretikan adibidez bazaukaten aukera hori, aitun amonen bisitak, osabaizebenak, eta lagunenak, ez da horrek ematen ziren errespiro momentu horiek, baina gaur egun ez daukate aukera horik. Gainera, elkartetako voluntarioak ezin dira joan ez dara, soilik Aspanoiko psikologaren presentzia. Ez dara algaraklon paiasoen bisita edo porrotxen, ez? Bisitak eta alaitasun momentu horiek, ez? Hainbeste ematen dutenak, ez? Bizipoz hori. Baitare,
etxez etxeko irakasle laguntza zerbitzua eteni egin behar izan zen, momentu batzuetan, eta onlinera pasatu ziren, eta pentsatu, kimio jasotzen ari dienak momentu horretan ez, fisikoki ez daude ondo, eta behar dute presentzia, behar dute erreferente bat, irakasle bat berai lagunduko diena ez, aurre egiten momentu horretan, kognitiboki ere bai behar dute ez, presentzialtasuna. Baita esan ikastola itxita ondala, eta gaur egun itxita dago, soilik irakaslea pasatzen dira geletara materiala matea, zibergela ere itxita dago, kafeteria ere itxita dago, gure elkarterako ere azkenean gurasoei bazkari laguntza ematen dugu guneroko. Eta kafeteriari esker, lortu genuen ez, mantentzea laguntza hori. Bentsat gurasoak kafeteriara gerturatu, ez eta itxitagon, medikuak bezala izate aukera ez, bazkari hori jasotzea eta zaintzea ez, guretzako garrantzitsua zaintzea. Bestetikan ere, esan zaintza osoa gurasoengan izan dela, horrek estresa sortu die, eta baita ere COVID-ak ondorio bikoitza izan du ez, bestelako esparruetan, ekonomian, lanean, gurasoak ere, kasu batzuetan, ertegorara eta pasatu dira, eta bestelako lan baldintzak, igual, okertu egin dira. Kume lan murrizketa, kasu batzuetan ere, eliminatu barra izan da, edo ez da posible izan, eta horrek ere galerak ekarri ditu. Gero hezkuntza arloan, esan deten bezala, etxez etxeko irakasle laguntza zerbitzua bertan bera garitu zen momentu batean, onlinera pasatu zen, eta gaur egun jarraitzen dute soilik etxean, ospitalean ez. Eta gizarte harremanak, esan den bezala, lehendikan oso aislatuta zauden, eta distantzia gehiago mantendu behar izan dute, fisikoki, emozionalki, aitona monetatik, eta lagunetatik ere. Beraiek, esan Aspano Bas eta Aspanoiko piratek, familiek, badakite zer den konfinamendua pasatzea, ez? Prebentzio neurria jarraitzea, aurretik ikasi dute, ez? Eta momentu batzuetan sentitu dira berdinak. Denok konfinatuta genden momentu horretan, esan diagu, gu ez gera ezberdinak, denok gaude berdin. Eta horrek ere azkenean, induguna da begiak irikitzea ez, gizarte osoari, ez? Eta irakaspen bat eman digute. Azkenean, gaixotasun berak eta tratamenduek ez, iten dutena da, isolatuta egotea, ez dute klasera jun, ez dute lagunekin egon, ez dute taletan parte hartu, kirol eta iskiali ekintzetan, ez azkenean dituzte mugarri asko, baina egokitzen dira, badakitelako momentu hartan garrantzitsuena osasuna dela, bizitza dela, ez? Eta horri eutxi berri dutela, itxaropeneko mezuarekin, ez? Hemendik lortuko dugula, ez gainditzea, ez? Eta horretik berentzako konfinamendu egoera hau, pandemia ez da izan hain gogorra, ez? Barreatuta dutelako, ez? Azkenen irakaspen hori eta aurrera begitatzen dutelako. Egunekotasuna bizi dute, ospitalean azkenean sormenak asko laguntzen die eta etxean ere bai. Ez eta egon isolatutako gela batean, materiala bali maute gurasoekin jolasteko aukera, ez? Aur txikienek, edo pelikula bat ikusi, edo azkenean, edo solasaldi bat, nik gogoratzen dut ama batek esan zidan aspaldi, nik ez dut sekula inbeste jolastu nire semearekin. Tristea da, ez? Nire semea gaixotzea berarekin jolasteko eta elkar ezagutzeko, ez? Eta, irakaspen horrekin egeritzen geha, ez? Ze gaitasuna daukaten, ez? Horri buelta emateko, gizarte osoak ejatzen ari garen momentu honetan, ez? Askatasuna, maskarilla eta beste, ez? Konfinatutan gea, beraiek ez diak ejatzen. Beraiek, bai piratak, aurrak, bai familiak, aurrea jarraitzen dute. Ez dute transmititzen hori. Bakitelako, ez? Zer duen garrantzia, ez? Eta hori helaratzen dute. Eta, bazkenean, nahi esan, familien indarra, piraten indarra, hor gelditzen dela, eta denentzako irakaspen badela. Eta, elkarte bezala, gure arronka dela presentzialki egotea. Ospitalean momentu honetan ez gaude presentzialki. Psikologa bai, juten dela tarteka, baina egun nahi dugu egunekotasun horretan egotea. Familiai bisitatu, aurrekin egon. Dituzten gabeziei erantzun bat eman, eta baita ere familiak ezagutu. Niri pasatu zait, konfinamenduan zehar, famili batzuak ez dituela ezagutu, presentzialki. Telematikoki egon gara harremanetan, lagundu behartzen zaien gauza guztietan, baina ez dagoen kontakturik, eta Aspanogin garrantzitsua da kontaktu hori egotea ez, mantentzea ez, azkenean erlazioiek, identitate bat elkarte bezala, elkar laguntza, gurasun artean garrantzitsua da, ez? Esperientziak elkar banatzea, eta bideo hartan gaude, eta poliki-poliki ari gara antolatzen ekintzak, bai murriztuak, isialdiko ekintzak, azkenean aukera emate aurrei ez, elkartzea, guraso ere bai, eta neurriak jarraituz, ez? Azkenean gu prebentzio neurriak beharrezkoak diala, ez? Eta azkenean osasuna dagoelako, ez? Hor, duan.
Bai, etxera. Ez, ospitalera ez, presentzialki ez. Ez. Azkenean bisitak ez daude onartuta. Bakarrikan ospitalen dago ikastola bat, hor daude bi irakasle, irakasle horiek pasatzen dira, baino ez dira etxekoak, ez dira etxeko referenteak. Berterezu? Hori da. Bai, ez dit eman demorik gehiago azaltzeko, baina bueno. Bai. Azkenean behaientzako ere, egunerakotasunean eukitza klase horiek edo garrantzitsu izango da, ez? Piskat denbora gehiago murrizteko eta hori ere ez eukitza gogorra izango da, ez? Oso gogorra. Beste ezberdintasuna areagotu iten da, ez? Bai, alaxe da, ez? Azkenean, horretik komentatu dut, presentzialtasuna garrantzitsua dela, irakasleak dira referenteak, ez zubilan egiten dute ikastetxeekin azkenean, ez? Eta etxera doaztenak, irakasle horiek azkenean daukete konfiantza bat gaixoarekin, eta ospitalean jarraitzak garrantzia handia du. Baina, COVID-a dela eta prebentzio neurriak jarri behar izan dira oso zorrotzak, eta soili, ikastolako irakaslea pasatu dira, sekulako lan egin dutela, hori ez dudan jartzen eta beharrezkoa diela. Baina, eta azken onlinera denok egokitu behar izan dugu, baina tratamendua jasotzen nahi den aurrak dago oso lurjota. Eta kognitiboki kostatu egiten zaio baita ere, azkenen ohiturak ere galdu ditu, denbora luzaten ez da joaten ikastolara. Horrek ere presentzialtasunak laguntzen du. Online saioak azkenean ez du traba gehiago jarri, muga gehiago oztopoak azkenean. Eta gero, azken galdera ez dakit, zen uste dut, pandemia egoera honetan, talde ezberdinak igual, jetxin dira, animoa jetxin da, lehen komentatzen igual peio batzuk ez dira hainbeste elkartzen. Azpan hori mantentzen du indar hori edo ikusten duzu familietan edo animoa jetxin da, ez dakit esplikatzen. Nik ez dut ikusi animoa gehiagi jetxidanik, ez? Azkenen daukaten gaitasun horrek, resilientzia horrek iten diena, ez? Hortan jarraitzea, ez? Azkenen badakite dela, denbora baterako dela, pandemia hau, pentsatu beraien kasuan, konfinamendu egoerak jarraituko du. Batez ere goen tratamendu daudenen kasuan, ez? Eta daukate beste gaitasun bat, ez? Egunerokotasuna bizi dute, eta ematen duzuen gutxi hori onartzen dute. Bai, adibidez, tratamendu amaitu dutenek, botatzen dutera faltan elkartze hori, ez? Baina burrukan dauden familioiek azkenean behar dutena da, ez bere seme alaba sendatzea. Edo behintzete tratamendu amaitzea, edo, ez Baina, gu beti mezua, goaz poliki elkarte bezala ezin izan ditugu gauz asko egin eta guain ari gara, ez? Ikusten dugulako beharrezkoa dela eta prebentzio neurriak mantenduz egin dezakegula. Ez dugu nahi inungo momentuan arrisku bat izatea inorrentzat. Ez, mi esker. Egunon, nik nekanerekin batera, zoriondu nahi ditut, orain nekanez ere zoriondo, Peio eta Nerea, uste eta aurkezpen bikainak izan dira, eta aurrekoan gero atxeden aldean komentatu dugun bezala, egia da, naiz eta arazoa desberdina izan, sortzen ditugun estrategiak edo erantzunak berdinak edo antzerakoak direla, ez? Orduan, saiatuko naiz, aurkezpenean pentsatuta nuen lerroan, pixkat, gehiegi ez errepikatzen, eta, pixkat, pausok elkartean, gertatutakoak edo emandakoak azaltzen, ez? Baina, aipamen egingo dut, zen askotan antzerako arazoak izan ditugulako, bale? Nire aurkezpenean, Peiorekin hitz egin nuenean, zer planteatu nola ez, 3 atal guzti desberdinduak izan nahi ditut, guzti desberdinak direlako, ez? Askotan, elkarte bezala, bai umeekiko eta bai familiak, ez? Uste egoera eta erantzunak desberdinak izan dira, baina garrantzitsua iruditzen zitzaidan 3 atal hauek ikustea, bale? Konfinamendua iritsi izenean, azkenean, mundu guztia gelditu egin zela, baina elkarteak hor zeuden, ez da? Elkarteak egiten zuten lan guztiz ikuste zein bihurtu zen, momentu batzotan, ez? Azkenean, gure beste lehentasun batzuk genitun, gure beste zalantzak, batzuk mehatxua, beldurrak, ez? Gainera, populazio zaurgarriekin arazoi desberdinen gati, baina, beldurrez geunden guztiak, orduan, dena geldirik eta ikuste zein bihurtu ginen, ez? Zein zen arazoa, COVID-a, nire alabak behin esan zidan, ama, pandemia baino lehen teleberria bazegoen? Eta esatzen,
Claro, zertaz hitz egiten zuten teleberrin, egia da, ez egon beste arazorik. Orduan, hori garrantzitsua da, elkarteek bizi izan dugun bakardade hori, ez? Zergatik, gure arazoak eta gure zitasunak jarraitzen zutelako. Eta kasu batzutan, handitu egin zirelako. Orduan, hori garrantzitsua egin zen. Gauza, bizitza guztia bezala, gizarte guztia bezala, berrantolatu egin behar genuen elkartea. Bai, familiak elkartzeko genuen gunea, familiak gure ekintzetarako genituen topaguneak, berrasmatu egin genituen, eta gero guk, elkarte bezala, gure pausokan terapeuta ditugu, 13 terapeuta ditugun kontratatuak, hor ardura bat genuen terapeutoien aurrean, ez? Orduan, elkarte bezala, elkartean voluntario lan egitea oso gogorra izan zen, eta hori esladatu nahi dut. Gure lana, gure umea, gure etxea, gure dena, eta gainera elkartearen zama. Nik ama naiz, nik esaten duen bezala, ama naiz, eta 15 langileen erteak kudeatu behar izan nituen. Ez bakarrik administratiboki, baizik eta emozionalki. 15 familia daude horratzea, orduan, guretzat, elkarte bezala, guretzat oso gogorra izan zen, ni behintzat, eta juntan gauden guztientzat hori kudeatzea, ez? Orduan, eta gero atzetik aldundiak, eta zurik eta hau egin barezu, eta zurik eta hau, orduan, nik uste elkarte bezala horre ere isladatu behar dugula, ez? Zer nolako saritasuna izan dugun, voluntarioki kudeatzen ditugun elkarteak, batzuk buruarekin horla egiten diazue, etxean daudenak ez dakit nona zaudeten. Hori ja, holako batxe administratibo guztiak gaindituta, esan genuen, hasiera batean guztiak pentsatzen genuen, 2 aste izango zirela, gero aste santua dator, eta gero bueltatuko gera. Bai edo ez, guztiak pentsatzen genuen hori, ez, luze egin zitzaigun. Gure umeek terapiak bazituzten, guk terapiak ematen ditugu, eta mundu guztia bezala berrasmatu egin genuen gure lana. Teleterapia asmatu genuen, edo nola egiten ikasi genuen. Egia da, ezin izan genitula terapia guztiak tele modura pasa, ez? Guk pausokan logopedia, fisioterapia, psikologia, terapia okupazionala, terapia mota desberdinak ematen ditugu, batzuetan ezin zen, terapia guztiz oso manualak direlako, baina beste gauza batzuetan, posible izan zen, bale? Posible izan zen, zailtasun handiarekin, lehenengo, baliabideen familiak, bideoa, edo streaming bitartez edo online, edo bideo deien bitartez egin alizateko, denbora izan bartzen gogoa izan bartzen gauza asko, ezta? Denetarik egon zen, guk batzutan teleterapia zuzenean ematen genitun, bideo dei bat jarri, eta zuzenean eman genitun, abandai askorekin. Logopedia askotan, logopediak esaten zuen, lortu dut, gutxienez, umeak pantaiari begira daudenean, asko dut gehiago engantzatzen, nola engantzatzen dira telebistara. Orduan, umeekin engantzatzeko, asko ez erretxago egin zitzaion. Gauza batzutan, ez dut ez den oberena denik, baina, bere errazasunak ere izan zituztela. Gauza batzutan ez, eta gero familiekin, gainkarga bat izan zen, gero bukaeran hausnarketan ere indartuko dut, gainkarga bat izan zen familiarentzat, baina nire ahalduntze hori edo empoderamiento, edo empowerment esaten dena lortu genuen, ez? Askotan, terapiara juten gera, gero garrantzitsua guk etxean jarraitzea, ez dugu inoiz egiten, denborarik ez dugulako, orain bai. Hori lortu genuen, ez? Terapietan egiten den hori, guk ere zen du, nik ere hau, nire alabarekin hau landu dezaket, edo hau, bitu zer, baskaltzeko orduan, edo rutinak ezartzeko orduan, komunikatzeko orduan, terapietan egiten dena, etxean implementatzeko gaitasun hori eman zigun telaterapia honek. Ez dut esaten, inoiz, agian mezu positibo bat bideratzen, honekin ez dut esaten dena positiboa izan denik, hori ere argitu nahi dut. Orduan hori, gogorra izan dela, baina hori familiarentzat gainkarga handia suposatu zuela, hori ere usteet isladatu behar dela. Elkarteak, hori ikusita, azkenean elkarteak hemen gauden elkarteak existitzen gera, umeak daudelako. Pausokako umeak, gehienek ustet ezagutzen dutela, ondapiko familik osatzen ditugu, eta umeak, bizitza guztia bezala, anitza, arazo eta zailtasun desberdinekin, orduan, ez zaila da, 2 minutan hau guztia asaltzea, ez? Baina, zenolako zailtasun arazoak gehigarri izan dituzte egoera, barkatu. Ze ekintza desberdinek egiten dituzte umeak konfinamenduan edo konfinatuak ez daudenean, ez? Gure umeak, gehienen umeak eskolara joeten dira, gehienez kirolak eta eskolaz kanpoko ekintzak egiten dituzte, baina gure umeak 3 arlo garrantzitsu dituzte bere bizitzan, eta oso barneratuak dituztenak. Eskola, ospitalea, medikuak eta bar, eta terapiak.
Bale, eskola, teleskolan bihurtu zen, familia gehienentzat kaos bat izan zen, behar bereziak dituzten umeen teleskola, benetan, kaka bat izan zen. Bai, drivera igotzen zituzten fitxategi horiek, nik behin nire handarin esatet, hogei fitxa ditut, nire labak etxe eskolan dauka, PTA, alea, ezitzailea, eta ni bakarrik nago. Eta jarri diazute eskola gelako guztientzat drive karpeta puñetero hori. Orduan, benetan behar berezak dituzten umeek izan zuten laguntza, orokorrean, eszepzioak daude, hori ere egia da, baina orokorrean oso kaskarra izan zen teleeskola. Berriro ere familia gainkarga bat izan zuen, azkenean gure umeak ere, eskola jarraitzeko beharra zutelako. Egia da, familio gehienetan, beldurra zen, nola gaindituko dute eskola, hau zen, LH baten zeudenak, LH bat kritikoa delako, LH 6 daudenak kritikoa delako, batxilleroa gimaztunak, bakoitzak bere egoera kritikoa da. Egia da, pausokako ume gehienentzat eskolan gertatzen zena, etzen kritikoa. Bai, kritikoa zen, ospitalea itxita zegoela. Gaizakutuetan agian ez, baina kontsulta guztiak suspenditu egin ziren. Baina gure egoera jarraitzen zuen. Bai, gure umeek hilero, astero, edo zenbatero, ospitalera jomar baute zerbait egatik da. Eta telefonoz guztio dakigu ez direla gaitza konpontzen, edo arazoak. Orduan, guretzat kaeska handia egon zen, askok interbentzioak zain genitun, edo mina duenean aldaka operatu behar diogu, eta ni nola dakit ume honek mina duen edo ez, gaizki dagoelako, baina nahiago dut traumatologo batek ondo baloratzea. Orduan, horrek antsidateak pilo bat igo zuen, azkenean, kontsulta mediko kontrolak nolabait gelditu egin zirelako. Hemendik ere gauza on bat ikasi dugu, Hortan, txorakiritarako maiz juten geranez, hori kendu digute. Orduan, txorakitarako deitzen digute. Orduan, nik lanean, eskolez, baimen gutxiago eskatu behar ditut. Porque para kontar tonterias, hobe, telefonoz bakarrik egiten badugu. Orduan, zerbait ere positiboa badaukagu. Eta terapian gure zailtasuna zen, Eta, esan dugun bezala, gauza batzuk teleterapiaren bitartez egiten ziren, baina beste gauza batzuk ez dira egiten. Eta azketan, terapiak egiten baitugu, ez da gustuagatik, beharra dugulako. Zailtasunei dagokionez, arazoi dagokionez, alde batetik, profil desberdinaren inguruan, badaude alde batetik, kondukta edo zuken lehen esan dezunez, komunikatzeko edo integratzeko zailtasuna duten umeak, maskararena eta isolamenduarena kalte handia egin die, bai, espresatzeko gaitasun hori, askotan lagun batek esaten zuen, eske emotikonoak ez ditu erabiltzen, por religión. Eske emotikon hori gabe ezin da isladatu zu pentsatzen duzuna. Maskararekin ume askok ezin dute ikusi zuk sentitzen duzuna, ez? Autismo espektроen barruan dauden ume gehienek, orduan, maskarak kristona isolatu die, gainera gero gizarteratzeko zailtasunak. Zaila bada, orain ja taldeena, orduan, hori oso gogortu egin du, bale? Konfinamendu ertxian geundenean, guztiok gogatzen gerala zergatik umeak etiketatu behar genituen brazalete urdin puñetero horrekin, ez? Egia da, gogorra zala, ez? Eta zergatik ume hori etera daiteketan erea ez, nik hori entzun dut, ez? Gure nire auzoan, zergatik hori etera daiteketan erea ez? Zu jakingo bazen ume horrek egoitara orduan etxean egoteak dituen ondorio guztiak, bagian etzen nuke txorakeri hori esango, ez? Baina, agian tokatzen zaigunean bakarrik sentitzen ditugu horrelako gauzak. Beste, pausokako umeen artean ere, arazo, ikusten dena arazoa da, motorikoki arazoak dituztenak. Hor bai, etxean egoteak, eta batez ere, pixu itxi batean, osetasun askoz ez okerrago, gutxiago mugitzen dira, giltzadurako okertu egiten dira, eta horregia da, guk teleterapiaren barruan, saiatu ginen, baino da zailena. Ume manipulazioa, eta orduan, hemen izan da, konfinamendu ertxi horrek, pausokako ume askotan, mugikortasun arazoak dituzten umeetan, kaltea handia egin die, eta oraindik uste ordaintzen ari gerala arazo hori. Baina ume hauetan, gauza garrantzitsu bat ikusi dugu, eta Osakidetzako neurologiako pediatria zerbitzuarekin baieztatu egin dena, ume askotan, neurologikoki hobetu egin dira. Garapinaki hobetu eginda, zergatik lasai bizi ginelako, edo bizi zirelako. Ni ezakit lasai bizi nintzen. Lasai bizi zirelako. Hau da,
egoera bere abiadura egokitu genuen, bizitza bere abiadura egokitu genuen, eta ez orain hau, eta gero musika, eta gero, agian bera ez, baina bera arreba edo bera naia, beste ez dakit zer orduan, umeak lasaitu egin ziren, eta nik kasu asko daude, eskolan zauden umeak, irakurtzarena ez duat, baina konfinamenduan irakurketan zentratu ziren, eta bueltan irailean, utzi dituzte beste gauza asko, eta hortan zentratu dira. Umeen abiadura egokitu dugu, eta agian gure bizitza ziklikoa da, hori badakigu. Orduan, aspaldi denik egindako lan hori atxeden hartzen denean, nolait impregnatu egin du, edo barneratu egin dute, eta egia da, hori ume askok neurologikoki bere garapenean hobera egin dutela konfinamendu garaian. Nire semanarekin jolasteko aukera izan dualako, lasaiago egon dira, ume asko, nire seme txikiena, paradisuan zegon, bere gurasoekin, bere nahi arrebekin, zertarako nahi du gauza gehiago, bere ritmoan, orduan, eta hori da, aste horietan jaso zutena, eta bere neurologoki aurrera, bukatu da denen bara? Barkatu. 2 minutu magen, barkatu. Egia da gure etxea berrantolatu egin bar genuen, genuna teleskola, telelana, teleterapia, Eusukaldea eskolan bihurtu zen, gure gelak bulegoan, komuna gure intimitatea izateko tokia, azkenean kaosa bihurtu zen, bai edo ez? Orduan, gure etxeak kriston kaosa izan zen, garrantzitsua izan dugu dena telean egin bar izatea, eta oso zaila. Neri behintzat, famili bezala, oso zaila eta gogorra egin zitzaidan, bai? Eta, askori. Nik gure lagunetan, yo me sentía la Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, ama, terapeuta, langile, andereño, bestea, nik benetan, eta kontrolatzen mazarete, aurkezpenean beti iru jartzen du. Nik benetan konfinamendu pantxatzen den bakoitzen, zenbakia jartzen zaita, kasualitatez, nik seme-alaba badauzkat. Bai, dena bider iru andereño, iru ez dakitzer, iru, benetan nintzat kaosa izan zen. Nik oso esperientzi gogorra pasadut konfinamenduan, eta nire bizitzan oso esperientzi gogorrak pasa ditut, oso kamanago, imaginatu dezakezue. Baina egia ere, ume horiek bizitza ematen dizutela, eta aurrera begiratzeko laguntza ematen dizutela. Gaitasuna dute, gaitasuna guztiak daukagu, te toka demostrarlas. Hori da ustez garrantzitsua dana, ez? Eta hiru hori buelta ematen badiogu, nik hori argi daukat, ez? Eta nik hemen egiten duan hausnarketa garrantzitsua da. Amak, emakumeak, barkatu hemen dauden gizonengatik, baina orokorrean amak izan gera elkartetan lan egiten dugunak, eskolan lan teleskola egin duguna, teleterapia egin duguna, teledan egin duguna, eta eskertzekoa da hemen gizonak daudela eta aita daudela, baina uste dut emakumeek pandemia honetan sufritu bizi izan duguna, merezi izan duela, gure umeen honegatik. Baina jarraitu da. Online sartuko da Luisma Landaluze, gure zeinak elkartetik. Kaixo, bai, entzuten da? Bueno, lehenengo, eskerrik asko gonbidapena gaitik, eta, saiatuko naz etxetik ahalik eta errezen eta laburren aipatzen bizi izan dakoa. Ondo entzuten dozu, ez da, nik hartzen pilo entzuten ditut. Lehenengo eta behin aurreko bi maikideek esandakoa azpimarratu eta partekatu egiten dut, esan nahi dut. Antzeko gauza asko bizi izan ditugulako, ez? Eta beraiek aipatutako hainbat gauza, egi eta errealitate izan dira gure elkartean ere. Gure zeinak elkartearen inguruan lehenengo esan beharrekoa da, gaixotasuna arraro bakoitza
zeharo ezberdina dela. Orduan, guk ez dugu bizi izan antzeko egoera bat familia guztiek. Familia bakoitzak bere egoera dauka, eta zentzu horretan oso egoera ezberdinak bizi izan ditugu, ez? Batzuk eskolak zabaldu zirenean, eskolaratzeko aukera izan zuten, eta beste batzuk ordea, bere arrisku maila handia izateagatik edo, ez dira eskolaratu, eta orduan, adibidez, nire semearen kasuan, martxotik etxean gaude, eta etxean ari gara, alduguna egiten. Eta aurrekoak esan bezala, denetarik egiten, ez? Eta, hor moldatu behar izan dugu. Zentzu horretan, zailtasunak ezberdinak zen dira. Familia bakoitzak izan ditu zailtasun batzuk eskola lanarekin etxean lagundu ahal izateko, beste batzuk nire kasuan adibidez, nire semeari fisioterapian eta pixka bat lagundu ahal izateko, eta hor, borondaterik onarekin, online laguntzarekin saiatu gara, zerbait egiten, eta, zerbait egin dugula iruditzen zait. Eta, zentzu horretan ikaspen handia izan da guztiontzat. Neska mutil batzuentzat izugarrizko larritasuna bizi izan dute. Gogoan daukat elkarteko mutil bat, hasieratik guztiz ikaratuta, guztiz beldurtuta, ezin etxetik urten, berak uste zuen birus honek bereak amaitu egingo zirela birus honekin, eta zentzu horretan, pasatu du nahiko egoera larria etxean. Eta hor laguntza behar izan du familia horrek animikoki eta psikologikoki, eta gero kasu horretan adibidez, eskolak zabaldu zirenean, kudeatu zen etxezitzeko laguntza bat, Bizkaian behintzat martxan egon direla ikasturte honetan, eta zentzu horretan azpimarratu nahi nuena zen, familia bakoitzak izan duela egoera ezberdin bat, eta egoera bakoitzaren aurrean erantzun egokiena ekiten saiatu garela. Elkarte moduan oso zaila izan da. Elkarte moduan iaia geldi egon gara. Ez zegoelako elkartzerik, bideo-deiak eta egin ditugu, eta, gero konturatu gara, elkarte moduan, hor erronka bat dugula etorkizunari begira, ezin izan dugu elkarte moduan, familia bakoitza eta familia guztiak, aldi berean, lagundu edo hor ondoan egon, ez? Oso zaila egin zaigu hurbilketa hori. Eta gero bestalde, guk elkarte moduan, inoiz ez ditugu eskatu diru laguntzak erakunde publikoetan eta bakarrik jaso dugu gure ekintzetatik lortutako diruekin, eta urte eta piku ekitaldirik egin gabe, momentu honetan egoera da diru eskazia eta pentsatu behar izan dugu eta buelta bat eman behar izan diogu ere, familiei eskaintzen zaien diru laguntza murriztu beharra. Hori oso erabaki gogorra izan da momentu baten, ez? Egoerak ez dira gehiegi aldatu, premiak ere ez, eta elkarte moduan ez gara heldu, beste momentu batzutan heltzen izan garen puntuetara, ez? Zentzu horretan, gauza asko esan dira ja mailan eta ez ditut errepikatuko, ze horrela izan da familia gehienetan eta elkartean, ez? Baina bai zentratu nahi nuke erronketan eta etorkizunari begira behar edo ikusten dugun zeregin horietan. Gure elkartean, adibidez, gure seme-alabentzat irtenbide bat bezala ikusi da txertoarena.
hor ikusten izan dugu, esan, bueno, ea normaltasunera heltzeko, ea txertoarekin lortzen dugun normaltasun bide horretara. Txertoa dela eta bizi izan ditugu oso egoera bitxiak, oso, esan ez, bueno, hasiera baten, txertoa heltzear zegoela, beti aipatzen zen, lehentasuna izango zutela, erresidentzietako pertsona nagusiek, gero, bigarren pausu baten, sanitario guztiak, hau da mediku, erizain eta guzti horiek txertatuak izango zirela, eta hirugarrenean jartzen ziren ezintasuna zuten pertsonek, dependientes esaten dena, ez? Txertoak heldu zirenean, bai, hasi ziren residentziekin, eta gero jarraitu zuten osasun eremuko guztiekin, baina bapatean ezgaitasun edo urritasuna zutenek ja bapatean ez ziren aipatzen. Eta hasi ziren aipatzen 100 urtekoak, 80 urtekoak, 80 urtekoak, eta gara esaten genuen, bueno, bale, horiek ere txertatuak izan behar dira, hori lehentasun bat izan daiteke. Hor, nolabait, kontraesan baten ikusi genuen gure burua. Oda, alde batetik, aldarrikatu nahi genuen, gure seme-alabentzako txerto hori, claro, beste pertsona horiek ere lehentasuna izan ziteken, eta claro, guk ez genuen joan nahi pertsona horien txertaketaren aurka. Nola, ez zitzaigun bururatu ere egingo. Baina ikusten genuen, egunak pasa eta asteak pasa, eta hor ezela ezer mugitzen, eta ez egoela deirik eta ez egoela ezer, eta bueno, elkarte moduan pentsatu genuen galdera bat egin behar genuela. Eta bueno, ekizue elkartea Derion kokatuta dagoela, Derio da gure nola baiteko eremu naturala, eta bueno, Gasteizeko legebiltzarrean Derioko parlamentari bat dago. Orduan zuzenean jo genuen. Zu, zer gertatzen ari da honekin, jakin nahiko genuke ezintasun edo urritasuna dutenek noiz sartuko diren edo noiz jasoko duten txertoa edo bintzat txanda hori, ez? Handik gutxira, gero ez genuen jakin, galdera egina zegoen, eta ez genuen erantzun zuzena jaso, baina erantzun zuzena izan zen, bapatean eguneko zentrotara, hau da nagusienek, hori deituak izan ziren, gure semea adibidez, eguneko zentro batera zijoan, eta deitua izan zen txertoa jartzeko. Nolabait kontutan hartu ziren, baina ez guztiak, gaur egun elkartean ezintasun izugarria duten hainbat eta hainbat neskamutil daude txertatu gabe. Zer gertatu da? Urritasun izugarria dute, ezintasun izugarria dute, gainera arrisku handiko talde horretan sartuak daude, batek fibrosikistikoa dauka, bere birikiak oso konprometitua daude. Horrek ez du jaso txertoa. Zergaitik, ez dagoenez residentzia baten, ez dagoenez eguneko zentro baten, bere etxean dagoenez, nolabait Osakidetzak hor ez die lehentasuna emon halako egoera bizi duten pertsonei, ez? Hori guretzako, eta elkarte moduan dinot, guretzako gogorra da. Badirudi orain zabaldu dutela ja, adinez doazenez, orain zabaldu dutela 12 urtera arteko entzako txertaketa hori zabaltzen dutela, eta orduan badirudi hor sartuko direla. Eta lehen esaten nuena, kontraesan bataz, pertsonalki eta elkarte moduan guk ez genuen inora aurreratu nahi, ez genuen inoren aurretik pasatu nahi txerto asunto honetan, ez? Baina bestalde, egoerak ikusita eta egoerak aztertuta, ez zitzaigun iruditzen hori oso modu honean egina zegoela. Eta horregaitik, eta pasatu nahi nuke azken puntuetara, hau da, etorkizunari begira ze ikaspen izan dugun, ez? Lehenengo ikaspena izan da, eta hor mailan aipatu da, eta nik azpimarratu nahi dut,
zaintza osoa gure esku geratu dela. Kanpoko laguntzak iaia ez dira egon edo ezin izan ditugu eskuratu eta zaintza osoa gure esku gelditu dela, ez? Bueno, hor nolabait gauza batzuk ikasi ditugu, beste batzuk, ikastear geldituko dira, baina hori da gauza bat, ez? Beste ikaskuntza bat izan da elkartearen muga halako egoeratan, ez? Mugatuta gaude. Pentsatu behar ditugu beste ibilbide batzuk, beste modu batzuk, beste laguntza eskaintzeko beste era batzuk. Ez dakigu guretzako hor hausnarketa handia egin behar dugula iruditzen zait. Eta gero niretzako eta nik uste dut elkarteko guztiek azpimarratuko loketela erronka eta etorkizunari begira gehien behar duguna da errebindikaziorik handiena da ikusgarritasuna behin eta berriro errebindikatzen jarraitu behar dugula. Hau da, gure elkarteak, agian elkarteak bai, baina gure neskamutilek eta beraien egoerak ez daude agenda publikoan. Ez daude. Eta hori behin eta berriro konfirmatu da pandemia honekin. Eta badirudi jarraitu behar dugula, hori, mahai gainean jartzen egoera hauek. Ez inoren aurretik pasatzeko, ez ezer, baina jarraitu behar dugu aldatzen ikusgarritasun hori. Hau da, hemen gaude, egoera hau bizi dugu, ez da guk aukeratutako egoera bat, gure seme-alabek hau daukate, eta irtenbide modua, momentu honetan, txertoa bada, txertoa, eta beste momenturen batean, beste gauza bat balitz, beste gauza bat, ez? Baina badirudi, eta, bueno, esan beharra dago ere, gizarte moduan, ez dugula bizi izan orain arteko halako egoerarik, beraz, alde batetik kritika bat da, baina ulertu behar da, arduradunek ere, erabakiak hartu behar izan dituztela, ez jakintasunetik, ez? Baina behin eta berriro, ezintasun bat daukatenen egoera mahai gainean jarri behar da. Eta zentzu horretan, bai elkarteak, gure elkarteak, elkarte txikiak izan arren, eta bai biziposatik, nik uste dut hori aldarrikatzen jarraitu behar dugula. Eta horrekin amaitu nahi nuke. Luisma, jarraian Josune Tokero bihotzez elkarteatik. Galderarik balego ez dakit, baina aurreko galderak ez ditut entzun, baina, bueno, idatziz bota edo dana dalakta. Bale, pasa baten diotu rengoari. Eskerrik asko. Kaixo, egunon, entzuten da? Kaixo, egunon guztioi, eta, bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta, bueno, nik uste esan dezuen moduan baita ere, ez da, bizipenak egi esan nahiko antzekoak izan dira. Eta, bueno, ni saiatuko naiz baita laburtzen pixkan nola bizi izan deun gu elkarte bezala, eta, bueno, sortzetiko kardiopatiak duten umek, eta behaien familiek nola bizi izan duten egoera hau. Nik hemen batez ere azpimarratuko nuke beldurra. Osea, beldurra egon da, Peiok esan duen moduan hasiera batean. Hasiera batean zer gertatu zen, COVID-a gertu zen, eta orain zer. Zer gertatuko da, nola kaltetuko gaitu, zer egin behar dugu, arriskuan gaude, zer egingo dugu. Horren aurrean, ikusi genuen, familiek galdera berdinak zituztela. Eta erabaki genuen, zerbait egin behar zela, eta esan genuen, galdetegit bat pasatu genuen, galdetzeko ea zertaz nahiko zuten hitz egin edo zer nahiko zuten galdetu. Eta tailer batzuk egin genituen. Tailer batzuk batez ere psikologikoak gauza guzti hauek tratatzeko eta hitz egiteko. Batez ere izan ziren tailer batzuk familiei zuzenduta,
baino baita ere gazteek behar bat ikusi zuten eta elkartzeko beharra ikusi zuten. Hitz egiteko eta komunean gauzak jartzeko. Orduan baita ere gazteekin egin genituen tailer batzuk. Horri baita ere, aipatu nahiko nukeola garrantzitsu bezala ospitalearena. Ze gurutzetako ospitalean egiten dira interbentzio gehienak eta ebakuntzak, eta bertan normalean psikologa bat edukitzen dugu. Baina zer gertatu da guzti honekin, psikologa ezin izan duela ospitalera jun, eta familiek ondorioz bakarrik sentitu dira. Eta ez hori bakarrik, baizik eta ospitalera sartzeko hilabete batzuetan zehar, soilik gurasoetako bat sartu zezaken barrura. Orduan hor, gaizki sentitu dira, antxietatea, aipatu dezutena lehenik baita nekanek esan do, egon ezina, sentipen guzti hauek. Gaizki sentitu dira eta nahiko bakarrik, oso bakarrik. Hori azpimarratzea garrantzitsua iruditzen zait. Gero beste alde batetik, gu ja urrian psikologa ospitalera sartu zen, eta saiatzen gara eskubide hori eta orientazio hori eta akonpainamendu hori ematen. Eta, horrez gain, gero baita ere hezkuntzaren arloa dago. Hezkuntzarekin gertatu zena zen, konfinamendua bukatu zela, berriro ere beldurra sortu zen, eta orain zer, gure umeak eskolara joan dezakete, anaia arrebekin zer egingo dugu. Erabaki genuen bilerak egitea, Espainia mailan eta jakitea ea ze gomendio eman, ea zer gertatuko den eta ea ume hauek eskolara joan dezaketen. Behaien partetik, batez ere esan ziguten, baietz, umeak eskolara joan behar zirela, gaina garrantzitsua zela, gizarteratzea eta guzti hori aurrera eramateko eta modu egoki baten bermatzeko, baino bazeren sortzetiko kardiopatia batzuk zeinak arriskutsuak ziren eta prebentzioarengatik ezin ziren eskolara joan. Horren aurrean, guk ere bilatu genuen informazioa eta ikusi genuen etxean hezkuntza jasotzeko eskubidea zegoela. Eta Euskadin familia askok hori eskatu zuten eta eskubide hori hartu zuten. Gertatzen dena da, Nafarroan egon ziren pare bat famili eskatu zutenak eta ezezkoa eman zutenak. Orduan, erabaki genuen, horren aurrean ere, erantzun bat eman behar zela, ze umeak, hezkuntza eskubide bat da, eta umeak hezkuntza eskubide hori izateko aukera daukela. Orduan, autoritate desberdinekin eta egon ginen koordinazioan, hainbat eskutitze egin genituen, eta azkenean, lortu genuen baita ere, etxean hezkuntza jasotzeko eskubide hori izatea. Baino, esan beharra dago, luze izan dela, eta azkenan lortu dugula, baino, Nafarroaren kasuan zailagoa izan da, eta eskubide hau hasiera batean, edo hilabete baten zehar, ez dela eman. Eta umeak eskolarizatu gabe egon direla etxean. Eta, gero, elkarte bezala gu baita ere, nik uste baita ondorio positiboak dauzkela guzti honek. Guk Euskadi mailan eta ondoko probintziekin eta lurraldekin egiten dugu lan. Orduan, egie da guzti honek eta badauzkela bere ondorio negatibo asko, baino elkartu egin gaituela beste modu batean ere. Eta orduan, erresagoa izan dela hitz egitea, elkartzea, familiek, behaien arten gauza kontatzea, zalantzak, eta alde hortatik, nik azpimarratuko nuke baita ere, guztitatik positibo ateratzen dela, ez da? Eta ez gaitu elkartu, eta ez garela, nekanik esan duen moduan, baita ere, ez gea ezagutzen familia askokin. Osea, ez ditugu ezagutzen, eta askoi ez aurpegirik jartzen. Baina beste alde batetik familiek elkartzeko aukera izan dute. Eta erresagoa izan da, adibidez, Nafarroko famili bat, Bizkaiako batekin elkartzea eta elkarrezagutzea. Eta hori baita azpimarratzea garrantzitsua iruditzen zait. Eta, gu elkarte bezala digitalizazioan aurre egin dugu, berpiztu egin gara, eta
Eta ikusi dugu, azkenen modu batean edo bestea beti ateratzen dela aurrera lana eta denok aurrera ateratzen gala beti. Eta guzti hori, eta galderak balina dauzkezue, esan lasai. Eskerrik asko. Barkatu. Eskerrik asko, zuen esperientzia partekatu dituzuen guztiei, laburoi. Eta, labur badare, doi saiatuko naiz. Hau labur biltzen duen, ez? Zuen ekarpena labur biltzen dituen ikaspen batzuk edo zuekin sozializatzen edo zuei helarazten. Ikusi dugunez, egoerak zailak izan dira, baina azken finean bai eukidezuela bai adorea eta bai ekimena lortzeko profesional ezberdinen laguntza. Zuek ere gai hontan profesionalak zeate, baina adibidez orokorrean ikusi da fisioterapia eta terapia ekintza ezberdinak eraman direla aurrera, nahiz eta ez izan erraza, ez? Eta orain Josunek esplikatu duen bezala, esan kursillo asko egin dira, fisioterapia nozioak ikasteko aukera izan ditu jendeak, eta bar. Gero, puntuka joango naiz, elkarteen indarraz baliatu zaretela ikusi da, eta argi ikusi da nik uste dut 4 kasuetan. Eta hori, esango genuke adibidez, ez dakit, esaterako Luismak esan duen bezala, ez? Juntzirala legebiltzarkideena, eta hori gauza exigitu egin dituzuela, hainbat dinamika jarri dituzuela, bai txertoak, bai aurrei erantzuna emateko, ez? Eta gainera, Amaia zuk esan duzu, hobekuntza bat nabaritu dela, eta naiz eta lan bikoitza, hirukoitza eduki duzun. Eta jarri dituzuela, ez? Adibidez teleterapia eta halakoak martxan. Oaintxe esan du Josunek reinventatu dela eta hor arazorik ez duzuela eduki, eta, arazorik. Baina, eduki duzuela eta hortik ikasteko aukera izan duzuela. Edabideektan, tokia guk azpimarratu nahi dugu, lehengo urtean hala egiten genduelako, edabideetan tokia hartzea zeren garrantzitsua dan, eta hau dator pixkat, 3-12ko kide, elkarrizketatutako kidean gatik ez. Berak esan zuen, hainbat edabideetan egon zen, bere eskubideak bermatu nahi zituelako, aurretik ere, pandemian aurretik ere, hainbat eskubide horrela lortu zituen, bere alabarentzat. Eta, aurten ez du lortu bere helburua, baina bai lortu duela bea entzuna izatea gutxinez, ez? Ez entzuna publikoan gandik bakarrik, baizik eta entzuna administrazioan gandik, ze beraiek exigitze zutena ikusita, administrazioa bultzatu zuten, esatera bai neurriak hartzen ari geha, eta alaizte ja hasi geha behar espezifiko hau dituztenei fisioterapia eta saioak ematen, gezurra zen arren, bere esanetan gezurra zen arren, ze hori etzen horrela gertatu. Gero, bai esan dela hemen, ez, neurologikoki hobetu dutela, denbora gehiago izan dute, eta bai justu pausokako elkarrizketatuak esatezian, gehiago ezagutzeko aukera izan dugu. Eta batzu egia da, etzaiela nolabait iruditzen zaiela penagarria edo orain ezagutzea, olako garaietan ezagutzea batak bestea, baina egia da ez dela erresa. Haur batek 7-8 ordu eskolan pasatzen dituenen eta guraso bakoitza beste 8 ordu pasatzen dituenen etxetik kanpo, horrelako aukera bat, naiz eta ez izan
kasu guztietan aukera, aprobetxatzen jakinda eta adibidez, esaten ziguten ez, gu izan geha azkenean moldatu behar izan dioguna materiala eta bere gaitasunetara materiala egokitze horretan, gaitasun berri asko eta berezitasun asko nabaritu ditugu. Gero, etorkizunean berehalako arazoren bat horrelako kasu bat suertatzen bada, espero dugu ezetz, baina suertatzen bada, egia esan prestatuago gaude, elkartea prestatuago daude. Pandemiak bai erakutsi dugu, baliabide asko ditugula sozializatzeko elkarte gisa eta elkarte kide bezala, elkarteon artean zein elkarte barnean, nahiz eta muga asko eduki eta teknologia erabiltzen gutxinez ikasi dugu, demo guztien ematen du teknologiai apologia egiten nahi naizela. Eta, gehigarri gisa erabiltzea hori ez, baina azkena izango zen eta pixkat konkluditzeko edo ondorioztatzeko, bizipozak ematen digun, bizipozak elkarte gisa eta animo gisa, ematen duen aukera hori aprobetxatzea zeren garrantzitsua den elkarte komunidade bezala, ez? Eta pixka bat nahi detena da horrelako jardunaldiak eta zein garrantzitsua dira, horrelako egoeretan ikusten dalako naiz eta gai oso ezberdinak landu, pausokan dauden 11 errealitate, minbizia, bihotz kardiopatia edo beste edozein alderdi landuta ere, askotan komunen ditugun alderdiak berdintxoa direla eta indarrak ere komuna izan behar duela ez. Horre egiten dugun indarrak eta horrekin aurrera jarraitu behar dugula. Eta horixe izango zen guztia. Eskarrik asko bihotz-bihotzez, betetan, pasada bat izan da, nire ustez, gaur, horrela elkarbanatzea. Eta leheno esan dugun bezala, irikiko dugu mikrofonoa, bai hemen presentzialki, bai online zaudeten hori ere, norbaitek ere, zuen ekarpena, hausnarketa, galdera, edozein gauza partekatu nahi badezute, hori, online zaudetenak txat bidez egin dezakezute, edo hemen gaudenok ere, eskualtxa, eta parte hartzeko aukera hori zabalduko dugu. Eta gaur ez alin bada ere, gero emailez bialduko dugu ere dokumentazioa bildutako guztiarena, eta baita ere galdetegi bat, balorazio galdetegi bat, bai baloratzeko gaurkoa, gaur artekoa, baina baita ere aurrera begira ere, gaur bezala elkarrekin, ze jardunaldi mota, ze gai lantzea gustatuko litzaiguken ere pixkat zehazteko. Eta hemen, bai, aintzane. Zan, mi esker benetan, eta nahi pertsonaki, bigotza ikutu zuen hitzak entzutea, eta animatuko naiz nire hausnarketa gotzea. Iruditzen zait kristola nahi dezuela, eta pandemia honetan guztiok... Ez, pantasana. Nahi gordu dina, baina horra jortako. Señale bat ez ditzegiteko. Ez, iruditzen zaitela, beti gizarte honetan gehien, asko kirol badagoela asko egiten dena ez, keja ez, eta jo ez gaizki, eta nik ezin dut, eta ezin dut atera, eta gauz horiek. Eta ez gara benetan konturatzen jendea segora zaurgarritan dagoen. Eta, ni asko luzatzen naiz, baina besterik gabe esan, iruditzaitela zuen egoera zaurgarri horietatikan resilientzia asko garatua dezuela, eta hori ikusten dela, olako egoera potente batean,
birmoldatu zatela, zuk esan duzu moduan, zuk esan duzu 3 ez, nik 3 ez, nik esango nuke infinito ez, azkenean zaintzaile, ama, garbitzaile, sukaldari, irakasle, PT, hartu dituzulako lan guzti horiek eta gainera, ni uste positibo egin gatu azatela, lortu ezuela zuen txikien onura, ez? Adibidez, horrekin gatu naiz ez, neurologikoki lasaiago, eta nik uste, zuek ere zuen buruai txalo bat emateko hartu behar duzula permisibidadea, ez? Azkenean batzutan kostatzen zaigu ulertzea edo gure burua esatea ondo egin dut, nik esate dizuet ondo egin dezuela, eta jarraitzeko hortan, eta gero biziposan inguruan esan iruditzaitela elkarta hauek egiten duten lanai ikusgarritasun hau ematea ezinbestekoa dela. Zeneri zorionez olako egoerarik ez tokatu, eta tokatzen denean, igual iristen gara eta zaten duzu, bain jungo ez elkartera edo ez, baina ikusgarritasun horre eman du, bai kantuekin, ez kantuekin, helaraziak izartera, hori badagoela eta existitzen dela, ez? Eta hori, eta nik uste biziposak irikidula bidezidor bat, ea autopista bihurtzen den, familia hauei, baunkesea, noizbait azkenean etzatelako superheroiak, eta noizbait erortzen mazeate edo makulu behar baldin moduzue, bide lagun bezala dongo gala hemen jendea, besterik gabe. Nik hitz egin nahi dut profesional bezala, ez? Guretzako izan da baita ere zaila, elkarteko familiengana iristea, ez? Batez ere kasu berriak izan denean, edo komplikazio bat, ni goratzen dut justu famili bat, bere alaba atxera eman zuten, ja fase paliatibo batean sartzen zen, eta gure kontaktua familiarekin zen deiak eginez. Psikologatan ni tartekatzen ginen aitarekin eta amarekin hitz egiteko, eta presentzialtasun ez izateak horrek ere guri ez, asko egin digu, ez? Eta askotan sentitu dugu impotentzia nola lagundu, ez genekigun, ez? Eta horrek ere, erakatsi egin digu baita ere, ez? Legun moduan, ez, lagundu diegula, telefonoz, bideodeiak eginez, ez? Azkenean, posible izan denetan etxera juten, gerturatzen, ez? Ez eta musukoak erabili, segurtasun erroiak erabiliz, beraien gana gerturatu, ez? Baina baita ere profesionalki, ez? Izan da guretzako ere digitalizazio mundu honetan, ez? Tresnaiek ondo daude, baina bere muga dituzte, ez? Eta errun guretzako ere ez da izan erraixa, baina beti ikasten da eta badakigu hurrengo batetan ere nola jokatu, ez? Kaixo, bai esan hemen denak elkarte moduan, hemen aipatutako guztiak erabat ados, gora teknologia eta harremanak ere gutxitu india, baina bai ez da gehiagi aipatu Luis Maxeo zer esan du da joan den urteko ekonomia, elkarteena. Denak zulora jungea, uste dut, ez orokorrean behintzat, eta horrek erabat gure familietan eragina dauka. Luis Maxeo esan du presupuestea bera junda, eta laguntzeko aukera bera junda. Eta hori ere aipagarria da. Administrazioak abertzeo ze aurrera iten duen. Esan dudanean, antolakuntzari begira, ekonomikoki suposatu duena, ertea, saltasunak, eta administrazioak momentu honetan egiten duen gozo bakarra da, eskatu, eta guk momentu honetan arreta guztia ematen dugu Aldundiko programaren barruan, eta bigarren minututik, lehenengo minutuan ez dut esango, baina bigarren minututik, noiz esiko zareten, zein baldintzetan, horiek ez diazu zuk ezer ez esan, ez diazu dirurik eman, ez diazu, eta azkenan eskatu, ez da bakarrik ez eman, ezik eta eskatu gainera. Eta egoera kaltetuta ikusi da, eta krisi ekonomikoak hurrengo urteari begira sortuko diguna. Orduan, uste guztiok eskatuta gaudela, beharrak handitu dira, beharrak gainera asko handitu dira, behar psikologikoak hortan ere ez dut aipatu, baina auzokan behintzat psikologia zerbitzuak egin duen igoera izan da esponenzial, baina oso altua. Orduan, beharrak handituz jarraitzen dute, oso batxe handi bat jarraitu dugu, eta okerrera, eta oso egoera latza dator ekonomikoki. Orduan, uste, horra, horreketa bat egin behar dugu. Hori izango da urte batzuetarako gainera, batxe hori gelditu zaigu ja hor. Bai. Orduan hor,
zaila dela, Eta orduan, nik pixkat zure komentario begira, ni horra begiratzen ari nintzen, ez dakit batzuk ezagutzen ditut, beste batzuk ez, gehienak elkarteko jendeak zarete, batzuk famili gutxi ikusten dut, betxatzen bestaldean gehiago egongo direla, ez? Superheroiak ni letxez, osea, te toka y te toka, eta egiten ezu, eta ez daukazu, ez daukazu beste egoerarik. Eta uste txipa aldatu behar duguna, ez niri etzai tokatu, ez, gizartea da. Gizarte aldatu behar duguna, guztiok daukagu erronka hau. Ez da nik nire alaba, nire simalaren nire elkarteagatik egiten dudana, ez. Gizartearen erronka da, guzti hori tokatzen zaigu. Eta pentsatzen badugu ere, guztiok daukagu gure egunerokotasunean, guztien eskubideak bermatzeko, keinua egiteko aukera. Edozein tokitan, kafean onartzen dugun ere eragina dauka. Edozein... Bai, ez. Ez, barkatu, baina justo horregatik, superheroiak. Eta hemen zaudela, oza, ez dut, baina, uste hor, konstitu izan behar batzuei bizipen batzuk tokatzen zaizkigu. Eta gaina, batzutan, bizipo zango den, bizipenak orain adiben, hemen saldu direnak, pixkat, gaitxotasunari lotutakoak dira, ez? Baina, batzutan, ez dira zailak izan daitezke, baina ez dira zergatik txarrak izan behar. Goazen pentsatzea naizen, edo berdin dit, oza, ez dira bizipen desberdinak dira, ez dira txarrak onak edo te toka, ez, bizitzan gauzak gertatzen dira, baina guztien ardura da, horiei aurre egitea. Eta guztien ardura da gure politikariei hori exigitzea. Luismak esan duena, ez dago. Gure elkarteko umen gehienen egoera, ez dago agenda politikoan. Orduan, gizarteak dugu horren ardura. Eta uste hortarako bizipozak, zuk esan detzuna, ez? Ikusgarritasuna hori handitzen duela, baina ere badakit ez du, ez dakit. Ez, baina nahi du gauza bat, igual gaizki, superheroiak, azkenean ez, iruditzen momentu hortan, blokeo momentu bat izan behar du, diagnostiko baten aurrean edo gauza horiek, baina hori, geratu zaitezke hor, eta ez buelta eman, eta nik uste nik ere berdin egingo nukela. Eta esaten detenean ez tokatu, hori da, azkenean, denok sentitu behar gara horren parte, eta horretik bizipozaren, zuek elkarte bezala ere, baina bizipozak egiten, zorionez niri adibidez, iritsete da gehiago hortik, edo ikusien nire inguruan ere, jendea pixkat sentsibilizazio hortan, ez? Tokatu ez, azkenean guztion ardura da. Eta guztio juten baldin bagea, jumar degun lekura, azkenean bakigunua jumar degun, administrazioa jumar degula eskatzea, juten jumarrean 10 edo jumarrean elkarta bakarrik, juten baldin bagea gizarteko eremu handiago bat, igual lortuko dugu gehiago. Hori bakarri izan. Pixka, honen arira, esan dezunen arira, bai finantzaketana, ez de tegia esan gehiagia aipatu, baina kuriosoa da, ze zuk esan ez duen bezala, nabaritzen da premia berriak sortzen dira eta gainera gastua gora doaz. Eta, karo, zuk esan dezuen bezala ez dago ez ekintzarik, ez dago ezer aurrera ateratzeko aukerarik, zabaltzen dan, aukera, voluntarioek ere, karo, bakoitzak bere egoera ekonomikoa dauka eta pixka bat gutxi aportatzen dute, gutxien jetxi denak, galdetegien atatzen den arabera, voluntarioen donazioak edo dira, baina bai erakunde pribatutik eta esanguratsua da zenbat galera ekonomiko edo finantzaketa zenbat murriztu dan, ez? Uste dut, buruz hain naiz, baina elkarte bakarra zana erantzutezuna, zertxo baita zizala erakunde publikotatik ematen diren finantzaketa. 28 elkartetatik. Eta nire, ez dakit, hau da, nire ustea edo, igual da lehenengo aldia eskatzen dutena, holako zerbait, izan daitekela. Eta horregatik hilo da. Baina ez, gehienetan ez, eske berdin jarraitzen ez duenetan, asko murriztu da, erabat murriztu da finantzaketa edo murriztu egin da, murrizketa bat izan du. Eta gero, Amaiazuk esatezen dunan arira, politikaria irakustea eta gizarteari irakustea, eta bai ez, aurreko urtean azpimarratzen genuen ze garrantzitsua zen, ez politikaria irakustea, baizik eta igual helburuak izan behar duela, eragitea bertan, esan intzidentzia politiko bat eukitzea, gu beharrezkoak geha zuentzat.
Esan, zuek bermatu behar dituzuen eskubideak guaigea bermatzen. Horregatik dituzte legeak, ekintza sozialan elkarten inguruan, eta bar. Zergatik ez gira gu izango politika batzutan, gutxinez guri interesatzen zaizkigun eta gugan eragina duten politika batzutan eragina dutenak. Sare ezberdinak sortzen dira hor, baina ez dakit, ez uste gure lanataz o zuen lanataz aprobetxatzen dira. Beharrezkoak zehate. Zergatik ezin dezue eragin edo, egia esan, helburu horiek badakit badituzuela, baina, bueno, esan behaiek bai, pixka bat, besoa tolestu beharko luketela, zentzu horretan, eta horri indarra egin behar dela, eta voluntarioak bai elkartetan laguntzeaz gain, horretan ezi behar diala, eta horretarako prestatu behar diala, bai, intzientzia politikoi sortzeko, ez? Eta, hoxe, bueno, nerea... Bale, bueno, nik labur hausnartzearen, bueno, nik hausnartu dena komentatzearen. Aipatu dira gauza asko, aipatu da sozializazioa, aipatu da presentzialtasun falta, eta nik uste pandemia aurretik ere bizipoza basela behintzat guretzako, eta, bueno, gure neurrian basela garrantzitsua, garrantzitsua guk hemen egiten dana, eta guk ditugun ideiak, bultzatu nahi ditugun balore horiek, eta azkenean argi geratu da aurrera ateratzeko modua, ezela balkoietatik oiu egitea, zergatik zure semea atera daiteke kaleretan irea ez. Ez da aipatu gizartean sortu diren voluntario sareak, ez da azkenean bizipozak proposatzen duena nahiko txo aspalditik. Sortu dira bai auzoetan, bai herrietan mugimenduak adineko jendeari erosketetako poltsak ateraino eramateko, edo voluntarioi egin zaie, erdi txantxu joan, baina kontratu bat etxeetara joan ahal izateko terapia ematera edo familiekin egotera, umeekin, hau da. Agian pandemia honek esan nahi izan diguna izan da, bizipoza bezalako mugimenduak oso beharrezkoak dira. Egin zaitez voluntario, izan zaitez bizipoza, bultzatu dute gure lema. Eta egia da bai behar dugula atzetik babes politiko bat, ez hau legea izatea eta ez guk antolatzea, baina ematen ez badigute, guk sortu beharko dugu, guk mobilizatu beharko gara, eta besterik gabe voluntariotza sare baten eta bizipoza bezalako ekimenen garrantzia agerian geratu dela, eta aurrera egin dugula, gure baloreten sinetziz, eta gure ariekin, ez nik uste bizipozak garrantzia hartu duela, edo behintzat garrantzitsuak garela sentitu beharko genukela, hori bakarrik. Ados esan dakoarekin erea, gizartea bai mobilizatu dela, eta politikoen kasuan, finantzak eta hor datorrela, nik uste dut beharrezkoa ikusten dutela, baina lehentasuna mamar diotela, zati bai dituzte beraien lehentasun batzuk, baina beraien ordenean, beraien logikarekin, baina fijatu behar di elkartetan eta gizartetan, askotan beraien jartzik uste, lehentasuna honi ematen dut honi, baina ez nondikan, jendari galdetzen diote, elkartei, hori garrantzitsua da. Izan dira laguntza batzuk onartuak aurreko urteetan, eta batean, COVID-aren eskusa jarrita ere askotan, batean diru laguntza hori ez da ematen, eta horren atzean zerbitzu garrantzitsu bat dago, batez ere, Amaia komentatu duna, psikologoaren gaia, ikusten dute beharrezko, baina gara finantzatzeko garaian ez dute diru laguntzik ematen, eta hortan ere askotan kontrasana daude, eta horma gu gizarte bezala gogorazu behar diogu politikori eta instituzioi lehentasuna mamar diotela, eta horma denon artean egin behar den gauza dela. Oso ondo, eskarrik asko Nekane, eskarrik asko Peio, eskarrik asko Amaia, eskarrik asko Luisma, Josun ere bai, eskarrik asko denoi, hasieran esan dugun bezala, jarraitu dezagun elkarrekin, baina gaurkoa izteko, Jose Mari Agirretxerekin konklusioak bukatuko ditugu. Bueno, konklusioak
prestatzeko, egia esan COVID-19 eta bizipoza ziren jardunaldi hauetako motiboa, ezta? Eta orduan Zuhurgorrion familian partekatu genuen, bizkate nola jardunaldi hauek zeuden, parte hartu behar genuela eta zer esan behar genuen. Eta, bueno, etxean gaiaz hausnartu, eztabaidatu, bizkat, hitz egin ondoren, eskulanen bidez Zuhurgorri txikik eta aritu dira esaten, prestatzen zer etortzen zitzaien bihotzera eta burura. Eta Zuhurgorri txiki batek egin du paperezko lore bat. Hartu du ere jogur pote bat, margotu du, makiltxoak, eta beak esaten zuen, ahaztu iten zaigula ere, mundua zaindu behar dugula. Eta mundua zainduz, zaintzen dugula geure burua. Eta mundua zaintzen ez badugu aldiz, gaixotuko garela berriz. Eta orduan Martera joan nahi dugun garaiotan, itsasoak plastikoz beteta dauzkagu. Eta alde horretatik asko daukagu ikasteko. Txikitxoek, Zuhurgorri txikitxoek esan dute, loreak maite dituztela, landareak, zuhaitzak, arbolak, basoak, oianak. Eta horiek okupatzen baditugu, horiek erasotzen baditugu, bazkenian geure burua gaixotuko dela. Nolabait, horko, haiek dute korot, esate dute Koro eta Maria Luisa. Esate dela koronavirusa dela, baina esate dute Koro eta Maria Luisa etorriko dira berriz. Koro eta Maria Luisa gehiago etorriko zaizkigu, eta orduan natura zaindu behar dugu. Beste Zuhurgorri txikitxoak egin du bustinezko eguzki bat. Eta beak ikasita oka amona kontatu ziolako eguzkia dela izar bat. Izar handi bat gugandik gertuena dagoena. Eta eguzkia teatzen zegula egunero, eta egunero suzko bola horrek ematen digula bere berotasuna eta bere argitasuna, bere goxotasuna. Eta zaintzen gaituela. Eta horren berak esatezun ere, orain natura zaintzeaz gain zerbait argi gelditu bada izan dela, zaintzen gaituzten pertsona horiek jarri behar ditugula erdigunean. Eta elkar zaindu behar dugula. Zaintzaileak ere zaindu behar ditugula. Eta hor sartzen dira osasun langileak, sendagileak, erizainak, langile guztik, ospitaletakoak, osasun zentrotakoak, oro har. Hor sartzen dira hezkuntza formalean aritzen diren irakasle horiek, hezitzaile horiek, hezkuntza formalean aritzen direnak, aisialdian aritzen direnak, hor sartzen dira baserritarrak, sabela eta bihotza betetzen dizkigutenak, hor sartzen dira dendariak, garbitzaileak, eta nolabait egunerokotasunean lan kakotzen artean arrunt horiek egiten dituzten horiek zaintzen gaituzte, eta horiek jarri behar ditugula politika publikoen erdigunean. Eta tartean, zuedenak, nola ez, bizipozako elkarteak eta elkarte guztiak, zaintza hortan lanean aritzen zaretenak. Beraz, bustinezko eguzkia. Beste Zuhurgorri batek egin du periodiko zarrak hartu, pasta egin du, bustita, eta gero botiletako txapakin egin du panderoa. Eta esan du, natura zaindu behar degula, geure burua zaindu behar degula, zaintzaileak ere zaindu behar ditugula, eta hori behar dugula bizipozarekin. Egia dela, Zuhurgorri hori adibidez, umoreari buruzko begirada aldatu diotela zue bezalako elkarte guzti horiek, ez? Umorea ez da txiste bat bakarrik, ez da barre algara bat, ez da parranda bat. Umorea da jarrera bat egunerokotasunean bizitzan daukaguna. Eguzkia goiargia bezala egunero etxetik atera, eta irribarre bat aurpegian jarrera alaia, eraikitzailea, sortzailea, irudimentsua, ematearena, jasotzaarena, elkarlanarena, auzolanarena, bizipoza. Eta orduan, hori esanik, eskerrak eman, Peiori eta Nereari, zorionak, zuen ekarpenagatik, joan den urteko jardunaldian, aurtengoan, zerbait ikasi badugu ere zuekin ere ikasi dugu, jende gaztea zeatena, eskerrik asko ere hezkuntza fakultateari, pixkat elkarlan hau bideratzeagatik. Izan da, bizipozak helburua ditu informatzea, elkarte buruz informatzea, errealitate hori buruz informatzea, sensibilizatzea,
baloreak zabaltzea, zenbat baloretaz hitz egin den gaur, erresilentziaz hitz egin da, eta egiten den lan guzti horretaz, balore horiek zabaltzea. Eta horrekin batera, aldarrikatzea. Bizipozak esaten du, behar emozionalei eta behar materialei erantzuteko ere jaio dela bizipoza. Nola? Segurazki, zentralidade bat emanez gai hauei. Bazterrekoa dian gaiak, bazterrekoak ikusten dian gai hauei, hauek behar dute zentralidade bat eta emakumetaz hitzein duzue, eta emakumeen garrantziaz eta lanaz, eta azken urtetan feminismoak lortu du erdigunean kokatzea, gai hori, eta pensionista gorra idea lanean ebai, eta nik uste dut ere, bizipoza osatzen dezuen elkarte guztiek merezi duzuela, behar dezuela, ez zue bakarrik gu denok esan dezuen bezala, herri honek behar duela zentralidade bat eukitzea gai honek, gai guzti hauek ez, eta berdin-berdinak gala denak, eta ez zuentzat ari zaretela, elkartek ez dira lanean ari haientzat, lanean ari dira guztiontzat. Eta orduan hori beharrezkoa dela, eta, bueno, azken eskulana, azken ez, izan da ureztatzailea, bizipoza osatzen duzuen elkartek, eta gu denok ureztatzen jarraitu behar dugu, hor zaudete familiak, zaudete elkarteak, daude voluntarioak, eta babesa ematen diguten babesleak, kooperatibak, fundazioak, instituzioak, baita ere. Eta, denak elkar hartuta, jarraitu behar dugu geure buruak ureztatzen, geure familia, geure elkarteak, eta elkarri indarra ematen. Eta, dena gara kutsa bat, gutako bakoitza gara kutsa bat. Koloretakoa osatzen eta betetzen joaten dana. Gaur esperientzia guzti horiek entzun ditugu, zuenak, zuen ekarpenak, eta denon esperientziakin joaten gara kutsak osatzen, altxorraren kutsak bilakatzen direnak, eta elkar aberaztuz, elkar indartuz, aurrera dugu, esan bizipozak erronka dituela, informatzen da sensibilizatzen bide horretan gaur bezalako jarduerak daudela, mikrodokumentalak egin zirela, abestiak eta bideoklipak egiten ari diala, datozen 2 urtetan jarraituko dela hortan, eta espero dugu laizter guia didaktiko bat egitea ere ikastetxe guztientzat, hezkuntza formaleako, ez formaleako, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza, DBH, batxi, unibertsitatea, eta gizarte osoarentzat guia didaktiko bat egin, gai hauek lantzeko, zentralidade hori emateko, voluntariotzari ere pixkat erreparatu nahi zaio, gaur hitzein da voluntariotzaz, kilometro zero voluntariotza, elkartekin zuzenean egiten danaz gain herri-zerri sareak sortzea, eta herrietan presentzia bat egotea eta lana egitea. Eta baderon artean, munduak guztiontzat beharko luke, lelo hori, egunetik egunera indartzen joatea eta lortzen joatea. Orduan, eskerrik asko denoi, parte hartu dezuten hoi, eta egunerokotasunan ari zareten hoi, bizipoza denok osatzen dugu, eta hoxin dugu, bizipoza aurrera egitea, koloretako munduan. Eskerrik asko, zerbait gehiago leire.